Arratsaldeo guztioi, zer moduz gara? Ondo, bagu ere oso ondo. Badakizue, gaurko saioa ikusgarria izango da, gaurkoa ikustekoa izango da. Ara, ikusi, makusi, zer ikusi, ikusten dut gauza bat. Hasten da B, eta bukatzen da K. Zer da? Zer da? B, K, tik-tak, tik-tak. Biba zuek! Bai horixe! Eta asmatu baldin baduzue, biba zuek. Eta asmatu ez baduzue, lasai. Jarraitu gurekin jolasean. Izan ere, zoritxarrez, denok ez gara elkar ondo ikusteko gai, eta gaur ikusteko arazoak dituztenei, bizimodua pixka bat errazten saiatuko gara. Joseba Olagarai. Garen nazioarteko eguna da eta Amaia ezagutuko dugu. Urte haunitzez, Braille irakaslea izan da eta berak azalduko digu ze garrantzia duen Braille sistemak itsuentzat. Eskerrik asko, Joseba, eta gorko gure gonbidatuek musikarekin ikusteko gaitasuna eta transmititzeko gaitasuna daukate. Musikarekin eta hitzekin jolastea asko maite dutelako. Zart kolektiboaren eskutik, Loti Herrena disko liburua aurkeztera datoz. Loarazteko eta esnarazteko kantuak. Biba Maite Larburu eta biba Oier Arantzabal. Loti Herrena. Benetan, disko liburu oso interesgarria, bai. Lo egiteko, ez egiteko. Eta lo hartzen ez duena badakizuen orden, Andoni Egaña, urte berriarekin ere atal berria ekarriko digulako aurrerantzean, astez aste, bertsolari bati buruz hariko zaigu hizketan. Bertsografiak, eta Andoni Egaña. Gaurko bertsolarian orden, ara, pista txiki bat emango dizuegu, baina txiki-txikia, zuek buelta batzuk eman. Behin batian loiolan, eta hor arte irakur dezakegu. Hortik aurrera, tankera ematen diozue, eta bestela geratu hor, eta berehala ikusiko duzuen orden bertsolari hori. Eta sumatzen dituzue zuen inguruko herrietako kindegiak, kea botaz, denak tximiniak zutan, labeak leporaino beteta, eta zer dago barruan? Zein da produktu izarra? Mikel Elizegi, eta gure txokoak. Trakatan, trakatan, hiru errege, trakatan, esnalera. Erregek iritsiko dira tita batean, eta erregetan zer jaten da? Roskoa. Azer nolako roskok. Esnal gozotekin. Hernanin egon naiz. Begiratu nolakok egiten dituzten. Gustatuko zaizue, kristona. Aupa, Mikel, aupa, bibazu, gustatuko ez zaigu ba, eta probatzeko desiatzen gaude, zerbait ekartzen duzun. Eta arruazun ere noski hon egingo die, errege opilak, baina Aritz Gamboak gaur beste ongarri mota bati buruz hitz egin nahi digu. Gaur ongarri konpostatze edo ongarri kudeatze sistema bat ezagutuko dugu. Azpiotzak edo azpi konposta bezala ezagutzen dena. Bereziki esnebei ustiategietan erabiltzen dena eta itzelezko ongarria prest utziko diguna. Hau Aritz, eskerrik asko, eta badakizue zein den eguneroko gure ongarria. Bertsoa kantatzea, zuei ere hone egingo dizue, guri ere bai, denon artean egin ezagun. Guazen ba. Behin batian eteben saio bat ikusgai. Loti Herrena Egaña, ardi eta hartzai, bertso originalak esan arren jai. Nizuekin ezkondu, nizuekin bai. Bai noski ezkondugu ez gara bazuekin, galdetu berriz eta beti baietz esango dizugu. Zortzik arte, bai, bibagu eta bibazuek. Sukaldari gazteak, ze gai polita. Helduak bakarrik ez direlako trebeak eta maisuak zu eta zartagin artean.
gazteak ere badirelako sukaldean abilezi eta trebezia handia dutenak, eta gaur hoietako 6 gaztetxo ezagutuko ditugu. Altsasuko Corazonistas eskolan sukaldaritza proiektu eder bat egin dute. DBH biko ikasleak taldean plater bat osatu, gero taldean plater hori aurkeztu eta proiektu polit bat egin dute. Sukaldean sortzaile izeneko lehiaketara ere aurkeztu dira gainera. Gurekin dira Uxue eta Asier. Apa Uxue, Asier, Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Bueno, sukaldean sortzaile izeneko lehiaketan ere parte hartu duzuela esan dugu, berehala hitz egingo dugu lehiaketa horri buruz, baina aurretik hitz egin dezagun zuen proiektuari buruz. Zuek nola iritsi zarete sukaldaritza lantzera fisika eta kimikan, Uxue? Gure irakaslea, errazago egiteko klaseak egiten du sukaldera eraman. Eta lehenengo teoria ematen dugu, eta gero sukaldean praktikatzen dugu. Eta hori egin duzue, fisika eta kimika ikasgaiaren barruan, ezta? Bai. Nor da zuen irakaslea? Josune. Josune. Eta Josuneri sukaldea gustatzen zaio, ezta? Bai. Eta lan politia egin duzuekin, ezta? Bai. Asko ikasi duzue? Bai. Gehiena, hori, sukaldatzea. Bai, ezta? Sukaldean aritzea. Eta lehendik bazenuten ohiturarik, Asier, sukaldean aritzeko? Gutxi, batzutan amarekin, baina ez asko. Ez asko, ezta? Zuk, Uxue? Bai, amarekin amari laguntzen dio. Eta aitonamonekin ere, bai, ezta, Uxue? Bai. Zer egiten duzu aitonamonekin? Ze ohitura dituzu? Ze kozinatzeko? Barrunak, dilistak. Bai, Bai. Bai, ze kontua da, zuen proiektu honetan, aipatu duzuen Josune, zuen irakasleak, proposatu zizuen aitonamonekin hitz egiteko, eta beraien plater bat zuek ekartzeko, ezta, Uxue, hori horrela da? Zuk hitz egin zenuen zure aitonamonekin? Bai. Eta? Eta ajuarrieroa hartu nuen. Ajuarrieroa? Bai. Hori da beraiek proposatu eta erakutsi zizuten platera. Eta zuk, Asier, hitz egin zenuen etxekoekin? Bai. Eta? Lasaina hartu nuen. Lasaina. Ona, dena goxoak, ez da, bai ajuarrieroa eta bai lasaina. Bai. Bai, Nafarroan ajuarrieroa gaina fama handia du, ez da? Zaila da hori prestatzen, Uxue, Ez asko. Ez da zaila. Kontua da, zuek klasean plater hori aukeratu, eta gero osatu behartzen duten talde bat, ez da, Asier? Bai. Eta talde osoaren artean, plater hori kozinatu eta aurkeztu. Tira, konta iguzu, nola sortu zenuten taldea, Asier? Sin más, Josunek egin zuen taldeak eta ikututzeta egon guri. Daukagu ere beste taldekide bat, baina ez da etorri gaur. Zeman lagun zineten taldean beraz? 3? 3. 3 lagun. Eta 3 lagun horiek nola antolatu zenuten lana? Zer egin zuen bakoitzak, zer egin zenuen adibidez? Ni, lasainaren partea. Ondo. Eta bestek, beste zerbait. Bai, bere partea. Bakoitzak hartu zuen bere platera eta bere partea egin zuen. Eta Uxuezuk, ajuarrieroa, ezta? Bai, eta beste taldekidea egin zuen hori, azaren ostoak jarri zuen platerran. Azaren ostoak, ezta? Eta 3. lagun horren errezeta, nongoa da, Euskal Herrikoa da? Ez, Errumaniakoa. Barkatu? Errumaniakoa da, ze polita, ez da? Beraz, kultura desberdinak batu dituzue plater batean, ez da, Asier? Bai. Ondo, Errumaniako nola dituko diogu? Nola ditzen zaio horri? Sarmale. Sarmaela. Bai, sarmaela. Sarmalea, hori da Errumaniako jaki bat edo mota bat, ez da? Asko ikasi duzu zuek honekin ere? Gauza desberdinak plater berean elkartuta? Bai. Plater berri bat edo. Eta gero bukatzean ere garbitu eta hori ere ikasten dugu. Hori garantzitsua baino eski. Beraz, esango dugu zuen plateraren izena, ze badakizue sukaldaritzan platerari izenik ez badiozu jartzen ez da existitzen. Zuena da ajuarriero sarmalea lasainan. Bai. Ongi dago? Sarmale... bai, ongi du. Edo, zu beste erabatera esango zenuke? Ez, esan behar nu gaztelaniaz, baina euskeraz ongi dago. Bai, ongi dago, ez da, ajuarriero sarmalea lasainan. Nik hori irakurriko banu jatetxeren batean, probatuko nuke, ez da? Izen polita da, ez da? Bai.
Eta kontua da, hor, bada lehiaketa berezi bat, Baskulinari Center eta Usolanek antolatzen dutena, eta zuek lehiaketa horretara aurkeztu zenuten platerra, Uxue? Bai. Eta lehiatu ginen, baina ez ginen finalera ailegatu, baina gure klasekide batzuk bai. Baina, esperientzia polita izan zen zuen zatorra aurkeztea, ez da? Bai. Nola aurkezten da horrelako plater bat horrelako lehiaketa batean? Leheno egiten da platerra, Bai? eta gero atatzen dugu argazkia eta ja Josunek egiten duna da bidali eta... Ados. Lehenbizi, esan dezagun irudiz edo argazki bidez bakoitzak bere platera aurkezten du, eta gero beraiek aukeratzen dituzte finalistak, gutxi gora bera? Hori da, bai. Ongi. Eta, aizue, eta plateroiek egiteko lehen gaiak erosi egin behar dira. Erosketa horiek nola egintzen dituzten, Asier? Josunek egin zuen, baina, bueno, guk ere jaki batzuk ere hartu genituen etxetik. Etxetik eraman zen dituzten gauza batzuk, Bai. eta falta zirenak Josunek erosi zituen, ezta? Hori da. Ondo. Platerari buruzari gara, ekarri duzue? Zuen Bai. plater? Bai, ekarri duzue? Hor daukagu. Ajuariero, bai, hor daukazue. Joango gara? hazin. Horatuko dugu? Tira, segizuek aurretik, hortxe. Ara, hau da, ajuarriero, sarmalea, lasainan. Jarri hemen biok. Lasainan. Beno, aizue, oso itxura hona dauka, ez da? Bai. Eta, noski, ez gara harritzen, baskulinariko eri hau gustatzea, ze argazki benetan oso politia dauka honek, Aizue, hau da, esplikatu pixkat, Uxue, ea. Hemen daude 3 gauza, ezta? Bai. 3 gauza daude, tira. Ajuarrieroan on dago? Ajuarrera barrutik, Barrutik. bai. Aha. Eta kanpotik dago belute dela Besamel bezala. Besamela bezala. barazkizkoa. Hau, naranjau, koloreekin esango dugu, zer da, naranjau? Ajuarrera. Ajuarriero da hori, ezta? Bai. Ajuarriero da, bakalau zatiekin, arrain zatiekin. Eta lasaina? Lasaina Lasaina da erdian dagoen hau, ezta? Ez Bai, osea, belutea. nola egin dugun, lasaina hartu dugu Osea, da forma. lasaina forma hori da. Eta goiko partea de bai, belutea. Ados. Nola egiten da platera hau? Zein da lehenbiziko pausoa? Demagun hemen izango bagenitu elikagai guztiak, nola hasiko ginateke? Tipula, piperra eta baratxuria mozten. Eta gero suan jarri. Eta gero tomatea eta bakalagoa. Beraz, tipula baratxuria, bai, esan. Leheno egiten dena da, osea, ajuarrieroa. Bai? Gero ja egiten dugu, pues, azalore hori, eta, bueno, osea, Bai. eta gero ja sartzen dugu ajuarrieroa azan, eta gero ja goitik ja belutea. Aha. Eta hau zer egin behar da? Osagai guztiak nahastu eta gero jan edo nola jaten da hau? Nondik hasi behar genuke hau jaten? Nahi duzun tokitik. Pixkanaka edo lehenbizi hau eta gero bestea? Bai, hasiko naiz ni jaten? Hasi? Bai. Tira, hasiko naiz. Hau, profesionalek egiten dute, horrela, pixkat denetarik pixka bat, ez da? Hemendik hartuko dugu pixkat, ondo, hortxe, ondo, hemendik hartuko dugu pixka bat, hemendik ere bai, ajuarriero pixka bat, sarmalea, bai, ustez dena daukat, ez da? Ahi ba, banoa. Aizue, nahi duzue? Ba zuek ez, ni probatuko dut. Maialen, begiratzen galdu duzun, Nola joan daiteke bat oporretara horrelako platerrak hemen izan da. Bueno, aizue, oso goxoa dago, Bai. Badauka, ez dakit nola, gazi puntu bat badauka, ez? Badauka bisi puntu bat, ez? Hori ajuarrieroak emango dio noski, arrainaren bisi puntu hori. Edo aza. Azak ematen dio behar bada baita ere. Bai. Sartu behar da aza gatzan eta uran. Bai, azaren zaporea orainari zait etortzen gehiago, behar bada denboraren martxarekin. Zuei zer iruditu zitzaizuen probatu zenutenean, platera hau? Ba, nik ez dut probatu, baina eskizai gustatzen... Ara! Osea, ez da gustatzen... Zuk egin duzu ez duzu probatu? Eskizai gustatzen baratxuria. Ba egin baratxuririk gabe, ez? Ja, baina hori etxean. Ja, etxean, bueno. Uxue, zuke, bai, papera ere badaukazu eskuetan, Bai. liburu badaukazu. Begira.
Hau da, egiten duguna klasean. Ados. Erakutsiko dugu, bai? Beira, hau da zuek egin duzuen liburu bat, ezta? Bai. Horrela egingo dugu, beira. Hemen, pentsatzen dugu, hor dagoena hemen idatzi egin duzu, ezta? Bai, eta teoria eta dena. Apunteak daude hemen. Bai. Aizue, eta nota, ez du nota ikusi, non dago nota? Hemen, bederatzi bat, tu! Bederatzi, Josune! Haupa, Josune, bederatzi hori bikain da, ez? Bai. Bueno, gure garaian, bai bentsat. Bueno, oso ondo, Aizue, benetan, proiektu polita, oso goxoa dago, eskerrik asko, itzuliko gara Bai. gure aurkietara? Bai, nik hartuko gidoia, iaia hemen utzi dut. Benetan, ona, bikote, xeri. Eskerrik asko. Bai. Eta badakizu guk hemen programa honetan lagun pila bat ditugula, eta sukaldean izkutuan egiten diren gauzak biztara ateratzeko zer behar da? Maia, ez da, bueno, bamentxago gurekin, Asier, Maia, arratsaldeon, Asier. Asier, zu ere sukaldaria omentzara, ez? Urte berria, txiste berriak, animo, Xabi. Ja, hori, Maia beti ondo. Bai, Maia beti prest. Bueno, bai, sukaldean aritzen naiz, bueno, askotan. Egunerokoan, baita gero berezietan, ez? Eta beti nire usten zait, sukaldean gordetzen da herri baten arima, ez? Asierrek eta Uxuek oso ondo azaldu duten, ustez. Errumaniatik etorritako beste laguntxo horrek eta platerrak nahaztuta angoa eta mengoa, ez? Errumaniako hariman pixkatek harri dugu ona, bertakoa, ez? Nik sukaldaritzaren kontua amaren gandi jaso batipat, ez? Gaztelako amak erakutsi dit hango gaztelako platerrekin, eta gero hemen ikasi zunakin, ez? Pues ni hortxena honi sukaldaean, bueno, saiatzen naiz gauzak egiten, egunerokoan, gauza arruntagoa, guztio bezala, baina, bueno, saiatzen geha goxua prestatzen, eta gero, bueno, berezia dienean, alako afaritxo berezietan eta saiatzen naiz, bueno, sukaldaritza modernoagoa egiten ere, edo gauza bitxiagoak egiten, eta, bueno, ez dakat itxura txarrik. Oain, Uxuek eta Asierrek bezala, nire alabak hartu dit erreleboa, eta egun batzuetan berak ere prestatzen ditu lehenengo platera batez ere, eta, bueno, hortxe ari da ikasten, Erasmusen ikasizun, eta oain bera ere etxeko sukaldaria daukagu, eta gauza batzuetan guztiok adostu dute ni baino hobeto egitegula, así que hortxe Asier eta Uxuen esku dago, bere gurasoen urteberriko oparia izan daitekela hori, ez? Astean behin, sukaldea beraiek egitea, eta prestatzea familiarako platertxo bat. Hortxe dakazu erronka. Oso polita, Asier, proposamen hori uste dut askotxok apuntatuko zutela, eta ea hortik zerbait ateratzen, Gustatu zaizue Asierrek orain proposatu duena? Bueno. Bueno, esaten dute. Tarteka ere ez, astean behin, edo noizean behin? Bai, noizean behin, bai. Bueno, horrela azten da, noizean behin hasi, eta gero itura horiek eguneroko bihurtu. Asier, eskerrik asko, berehala izango gara berri zurekin, eta ea egunen batean zuk ere hemen zerbait egiten diguzun zuzenean, Hori ikusi egin nahi dugu, eta dastatu egin nahi dugu. Beste bilaguni, oso ondo, beste bilaguni esango diegu orain etortzeko, hauek ere ezagutzen dituzu, zuen klasekideak direlako. Hauen platerak, begira nola izena duen, baba risotoa onjoekin eta arrautza gorringoarekin. Gurekin dira, Saioa eta Xabier. Haupa, Saioa eta Asier, arratsaldeon, ongi etorri. Bueno, zuek ere, lehiaketa horretan, auzolan eta baskulinarik antolatutako lehiaketa horretan aurkeztu zenuten zuen platera, eta finalera iritsi ere, bai. Zorionak, horrekin hasiko gara. Eskerrik asko. Berehala hitz egingo dugu final horri buruz. Esperientzia ona izango zen zuentzat hori, ezta? Esperientzia polita izango zen. Bueno, hitz egin ezagun zuen platerari buruz, zer aurkeztu duzuen, orain kontatu dugu, ezta? Baba risotoa onjoekin eta arrautza gorringoarekin. Nolakoa da zuen platera? Saioa. Ona. Zu zer egin duzu plater horretan? Habak eta arroza. Zuk babak ekarri zenituen, eta arroza ere bai. Eta zuk, Xabier? Ongo. Onjoak eta el huevo. Zuk, arrautza gorringoa. Eta zuei kozinatzai gustatzen zaizue? Xabier? Bai. Etxean eritzen zara? Pizkat, baina bai. Bai, tarteka bai.
Bai. Zeinekin aritzen zara etxean? Aitarekin. Aitarekin aritzen zara? Eta erakutsi izkizu gauza batzuk edo ikasten dituzu gauza batzuk? Bai, ezta? Bai. Eta zuk saioa? Nik bai. Maite duzu kozinatzea? Bai. Bai. Etxean kozinatzen dut. Etxean, Nire anaiarekin. Anaiarekin aritzen zara, bai? Eta egiten dituzu etarteka gauzatxoak, eta zer egiten duzu etxean adibidez? Denetari pixka bat? Bai. Bai. Zuek ere, bai, ezta? Bai. Zuek ere esan duzu, bai, etxean aritzen zaretela. Eta probatu alduzue zuek Asier eta saioaren platera? Bikote, bai? Probatu duzue, eta? Oso ona. Bai. Bai. Merezita iritsi da finalera? Bai. Bai. Beraz, bai, ezta? Eta zergatik? Oso ona zegoen, osea, babak eta onjoak batera super onak. Bai, gainera, babak behar bada ez dira gazteen artean eta arrakasta asko daukaten jaki bat, baina gustatu zaizkizue babak. Bai. Zuri ere bai? Bai, ona zon. Bai, asko? Zer zeukan, edo zer dauka platera horrek? Ez dakit, sin más, ona zegoen. Eta Saio eta Xabier Josunek, zuen irakasleak, platera ikusi zuenean, zer esantzi zuen eta probatu zuenean, zer esantzi zuen? Oso ona zegoen. Bai. Bai. Gustatu zitzaion? Bai. Bai, Xabier, gustatu zitzaion? Bai. Eta zuek ere taldean egin duzu, ezta? Bai. Asko kostatu zitzaizuen taldea osatzea? Segituan egin zenuten. 3 lagun baita ere zuek? 3 lagun zineten? Bai. 4. 4 lagun zineten, ondo. Bueno, zuek ere ekarri duzu zuen platera? Bai. Bai. Bueno, joango gara probatzera? Vale. Bueno, lengua ona zegoen. Tirate, guazen bikote, torri, segi hemendik, segi hor maira. Lengua oso ona zegoen, eta beraiek esan dutenez, hau ere oso ona dago. Guau, Hase itxura, Risotoa, onjoekin, eta Xabier, etorri, gerturatu maira, gerturatu. Risotoa, onjoekin, eta arrautz gorringoarekin, ez da? Hor ikusten da. Tira, zenek egin du risotoa? Biak. Biok egin duzue, bion artean, nola egiten da risoto bat? Zein da lehenengo pausua, ea? No. Zenek esango dit? Xabier, zer egin behar da? Arroza hartu, nola egiten da risoto bat? Ez dakit, oso ondo. Bai, zu badakizu saioa? Bai, pizka bat, pizkanaka egiten dugu. Bai, pizkanaka, ez da? Hor jarri, eta pizkanaka. Bai, okerrena hori da. Bira, oraintxe saioak eman du sukaldaritzaren sekretuetako bat. Pizkanaka eta zu geldian egiten den gauza bat, eta gero jaten dugu dena kolpean. Eta desagertzen da dena segituen, ez da? Eta behar bada egon zara hor denbora pila bat sukaldean, ez da? Hori gertatzen zaie sukaldari askori. Probatu ezaket? Bai. Bai, ea ba, Nondik hasiko nahi? Zuek nola probatuko zenuketen? Nondik hasiko zinetekete? Arrautzetik. Arrautzetik? Beraz, zer egingo dut? Dena batera nahaztuta, ala pixkanaka? Emizi arrautza? Nahaztu. Nahaztuta? Beraz, onjo pusketa bat hartuko dut hemen, bai? Gero hartuko dut arrautz pusketa bat, arrautz pixka bat hemen, zondo, eta gaur risotto pixka bat, eta hemen onjoarekin nahaztuta, eta, bueno, belar eta guzti, Ahi ba, Oso onjo, Apa, Xabier. Maialen, izugarri galtzen nahi zara. Begira, atzo, Ramon Agirrek horrela egin zuen. Oso ona, Bai, benetan oso goxoa dago. Arrautzaren zaporea hortxe dago oso presente. Arrozak ematen dio gorputza. Onjoak, sekulakoa oso polita, Oso plater polita eta ona. Etxekoak zer diot, Pozi daude zuekin? Bai. Bai, noski, finalera iritsi zarete, ez da? Bai. Zer moduz finalean, por cierto? Ongi. Zer, finala izan zen, pasaden astean edo duela gutxi izan zen, ez da? Bai. Eta zer, non izan zen finala? Baske kulinari. Basko Kulinarin Donostian bertan. Bai. Eta pertsona asko, ara hortxe irudia, begira. Hortxe zaudete gurasoak eta Josune. Nor da Josune? Oietatik nor da Josune? Bueno, bai. Bueno, kontua da, Baskulinarin egontzaletela eta esperientzia ona izan zen. Bai. Nola zen? Zuek antzen duten zertzen eukaten. Aurrean sekulako mai bat parte hartzaile asko? Bai. Zenbat? 20, 30, 40? 20. Bai, 20 bat lagun bai. Eta bakoitza bere platerarekin, baina han egin zenuten. Bai. Eta ze? Urduri? Pizka bat. Bai.
Ez da erraza izango, ez da? Baina esperientzia ona, ez da? Bai. Bueno, baizue, eskerrik asko olako plater goxo bat ekartzeagatik eta zorionak lortutako final parte hartze horregatik. Agurtu egingo zaituztegu, ze oraindik jende gehiago agurtu behar du gure lekuan, bai? Eskerrik asko etortzeagatik, Eta bi batzuek, Haupa, eta, bueno, hau da festa, hau. Aizue, bikote, egia da? Bikotean. Eta hirugarren bikoteak ere, hartu du parte beste lehiaketa batean. Abenduaren 10ean ospatutako lehiaketa batean, sukaldaritza sortzen izeneko lehiaketa batean parte hartu zutelako. Eta irabazi, hauek ez dute parte hartu bakarrik, irabazi egin dute. Eta urrengoak dira, Azpeititik datozen, Carmelo Etxegarai ikastolatik datorren bikotea. Elaia Lazkano eta Sara Rodríguez. Bueno, arratzaldeo, Elaia eta Sara. Beno, Elaia zu eta zu Sara, ez da? Arratzaldeon. Zer bu, zongi? Pozik? Zera, lehenbiziko aldia telebista zatoztena? Bai. Bueno, kontu da, beira, oraintxe mikroero izaizu, jarri dizute. Hori sukaldean ere gertatzen da, ez da? Zerbait prestatzen ari zara eta txak, zerbait erortzen da, eta gero garbitu egin behar da. Bai, Elaia, horrelakoak ere gertatzen dira? Bai. Bueno, konta iguzue, Elaia, zu izan zara sukaldaria, eta Sara, zu izan zara sukaldari laguntzailea. Bai, Elaia, konta iguzu, nola izan dau, zer egin duzue? Almondigak saltxan. Almondigak saltxan. Wow, eta horiek ere probatu egingo ditugu? Bai, horiek oso onak egongo dira, ez da? Bai. Eta nola egiten dira, bueno, orain kontatuko diguzu nola egiten diren, lehenbizi, sukaldaritza sortzen lehiaketari buruz hitz egingo dugu, bai, zezuek lehiaketa baten parte hartu duzue. Bai. Nola izan da lehiaketa hau edo, nolakoa da lehiaketa hau? Zer egin behar da lehiaketa honetan? Sukaldatu nahi zenuen errezeta bat eta aukeratu genuen almondigak saltxan. Ondo, bale, albondigak saltxan. Zergatik albondigak, Sara? Ez dakit, pues guztait ez zaigu, eta Xabierrek erakutzen zigun sukaldatzi, eta hor nun pentsaren almondigak itia. Oso, ondo, albondigak saltxan. Xabier da zuen irakaslea? Ez, da sukaldaritza sortzeneko laguntzai bat, sukaldari bat, eta etorri zan azpeitira laguntzai. Oso ondo. Eta albondigak saltxan hauek prestatzeko zuek ere erosketak egin behar izan dituzue aurretik. Non egin dituzue erosketak? Azokan. Azokan, Sara? Azokan, Azpeitiko azokan? Bai. Aha, azoka politia daukazue Azpeiti? Bai. Eta bertako produktuak egoten dira, ez da? Bai, bertako produktuak. Eta, Elaia, nola izan ziren erosketa horiek? Zue joan zineten eta nola erosi zenuten? Zer erosi zenuten? Berdurak eta, porrua, ipula eta azenarioa. Bai. Eta gero ogia. Bai. Ogia borobil bat barruan mami asko zeukena. Bai, ogi berezia zen, Sara? Bai, ogi borobila esan du, ezta? Bai. Aizu, eta azokanara joan zinetenean bertako saltzaileek esango zutenean. Ara, ze fundamentua daukaten bineska hauek eta begira nola egiten dituzten erosketak, ezta? Bai. Bai. Eta txoritxo batek esan digu, errezil sagarrak ere erabilitzen dituztela, Elaia? Bai. Bai. Hori zara, puntua ematen dio horrek, sekretu bat. Bai, guztu gehiago emate jo. Bai? Bai. Eta nondik erosi zen dituzten? Azokan bertan baita ere sagarrak? Bai. Ondo? Dana azokan. Eta lana nola banatu zenuten? Orain ari gara zuen argaziak ikusten, Albondiga hauek saltxan egiteko, nola banatu zen dituzten lana? Lehenbiziko pausoa, nola izan? Barazkiak moztu. Bai? Barazkiak moztu. Eta beha moztu zituen porruak eta tipula bat, eta nik azenarioa eta beste tipula bat. Ondo, beraz, barazkiak moztu zen dituzten bion artean. Bai. Sara, urrengo pausoa? Gero... Zartai baten. Bai. Zartai baten, bueno... Kazuela baten. Kazuela baten, bai. Bota genituen berdura danak. Ongi. Eta, pues, pixket zue jarri genio. Kazua jarri eta olio pixka bat egin behar bada. Bai, bai. Potxatu esaten dena, Elaia? Edo hor berotu pixka bat, ezta? Bai, olio bat eta gero gainean barazkia. Oso ondo. Eta 40 minutu zen euskaten albondigak saltxan egiteko. Bai. Eta ondo, denboran ondo sartu zineten? Bai. Bai. Nahiko ondo. Hau Donostian izan zen, ez da? Bai. Lehiaketa Donostian.
Eta, espero zenuten hain ondo egitea? Irabaztea, alegia? Bai. Irabaztea, bueno, igual txigun irabazi bai ez baino. Baina nik nintzen ondo pasatzea eta. Nire bai. Ondo. Eta ez genuen espero irabaziko genunik. Bai, ara, gu ere izan ginen bertan, Joseba Olagarai hortxe da, gure lankidea, zuek egun hortan egintzen duten lanaren berria ematen, eta, bueno, pozten gara, zuek irabazi izanaz, bai. Norbaiti eskaini zenioten garaipena, hau edo, Elaia? Bai, Aitegi eta Mari. Gurasoei oso ondo, zuk Sara? Bai. Baita, ezta? Beraiek ere gustora egongo dira, ezta, Sara? Bai. Bai, ezta? Etxean, sukaldean aritzeko diturarik badaukazue, Elaia? Ni bai. Ni, bueno. Zu gutxixiago edo, baino? Baina laguntzea hobet. Bai, laguntzea, bai, bueno, horrela azten da, ezta? Bai. Eta hemendik aurrera gehiago sukaldean egiteko asmoa, behar bada? Ni bai. Bai. Nahiko nuen. Bai. Zer gustatzen zaizue etxean egitea, Elaia, zuri? Amari edo internetean begiratzen batzutan zer da hon, eta gero apuntatzen nire kuaderno baten egon, eta gero intentatzen errezeta hori egiten. Ongi? Kuadernoan apuntatzen dituzu? Oso ondo, apuntatzea oso importantea da, ezta? Ez ahazteko. Asko dituzu apuntatuta? Nahikoa. Bai, laster liburu bat egin beharko duzu orduan, ez? Ze ondo. Zuek ere ekarri duzue albondigen plater horri? Bai. Probatuko dugu? Bale. Tira ba, guatzen. Ea ba, hau ere hona egongo da, seguro. Segi, hemendik aurrera. Oso ondo. Hau da, suertea daukaguna, bi batzuek saio honetan. Bueno, gaur egia esan, merindatzen ari gara, bi probatu ditugu, hau hirugarren ara. Itxura ederra dauka, ez? Horrela, lehenbizi, bai, egia da, ogia erabilitzen utela esan duzu lehen, eta ogia zertarako erabiltzen da, hemen? Ogia mamia atera, eta gero gainean esnea bota genion. Ondo. Gero aragi pikatuai botatzeko. Gero, eta bi arrautzu. Bai, bi arrautzu. Eta ogi horrek zer egiten dio? Forma ematen dio, edo sendotu egiten du, edo... Aragi pikatuai ze amate jo. Zaporea gatik gehiago? Zaporea. Eta truko hori nork erakutsi zizun, Elaia? Sukaldariak, espetia... Xabierrek, bai. Beraz, asko ikasi duzu, ez da? Plater honetan, ez? Eta plater honetan, Sara, zuretzat zer da zailena? Lan gehien eman dizutena? Pues, ez dakit, igual, almondiga huelte ematio. Bai? Egiten ari zen bitartean, zartagian? Zartaiek asko pixatezun bat. Noski, eta hori horrela mugitu egin behar zen. Etzen duten horrela airean, pelikuletan bezala eta horrela etzen duten airean. Eta albondigak, pentsatzen dugu, tenore batekin, edo zerbaitekin mugituko zen dituztela, ez da? Edo ez? Bai, egurrezko kutsara batekin, ez da? Eta zuen beste lehiakideek plater desberdinak, ala denak albondigak? Desberdinak. Zuek albondigak saltxan. Eta besteak probatu zen dituzten? Ez. Ez, Eta ze itxura zuten? Oso. Ona. Ona zeukaten? Bai. Probatu ezaket zuena? Bai. Nola probatuko zenukete? Bueno, albondiga zatitxo bat hartuko dut, ez? Bai. Hartuko eta albondiga zatitxo bat, hemen. Haxe. Eta saltxarekin, ez? Bueno, eta goian badakizue, goian esaten diate denak inbiritan dauela. Eta ni badakit, Maialen oporretan dagoela, baina badakit bi batzuek ikusten ari dela, bai, Maialen badakit. Eta badakit inbiriak amorratzen zaudela. Hau zuregatik, Maialen. Eta goikoengatik eta talde osoarentzat. Oso ona, noski albondiga zaporea dauka, bai, baina ogiarena, ara, orain etorri zait errezin zagarraren puintua, bai, begira, bueno, esan didazuelako ere, bai, behar bada, baina bai, hartu diot, eta ogia, ikusten da, ogiarena, ogizatiak eta ikusten dira, ez dira ikusten. Ez oso ona dago, errepikatu ezaket, bai, ez da? Bai. Benetan, ikaragarria dago, oso ona, Eta, Elaia, Sara, zuri ilusio egin altizun Elaiak esan zizunean zu berai laguntzeko? Bai, bueno, beha aizan gelan ezaten zenek nahi zuen, behakin juntan nik esan duen, pues, nina, Zu, bai, nik nahi dut, eza, bai noski, eza? Zukaldari hona da, Elaia?
Bai, lagun hona da sukaldean, ez da? Bai. Eta hori importantea da, biak elkarrekin ondo moldatzea, ze batzuk sukaldean aserratu egiten dira, Nik ezagutzen ditut batzuk sukaldean aserratzen direnak, zuek ongi moldatzen zarete. Bai. Hori garrantzitsua da. Oso ondo. Aizue, eskerrik asko oso goxoa, Oso goxoa. Tira, guatzen, txeriko gara berriz. Oso ona benetan, Bueno, gero probatuko dituzue albondigak nahi bai dituzue. Gustatzen zaizkizue zuei albondigak? Bai. Zue, Asier, bai. Gustatzen zaizkizue? Bai, albondigak normalean exitoa dukate, ezta? Gustatzen dira, ezta? Elaia, zuk baduzu buruan beste planen bat, beste plateren bat, beste lehiaketaren batean parte hartzeko gogoa edo baukazen zerbait? Bai. Non? Sukaldatzeko baten edo irratian edo baiten esplikatzeko da janari gehiago probatzeko. Ondo. Beraz, nahiko zenuke plater bat prestatu eta gero hori irratian edo edabideren batean kontatu, esplikatu. Bai. Oso ondo, ederki. Oso ondo, hori politia da. Asier Maiak gure sukaldariak, bi batzuekeko sukaldariak, ze orain bi batzueken sukaldari bat ere badauka. Asier, zer diozuzuk? Pues beira, nik azken aldi honetan probatu... Ni dauzat 3 plater ala berezi eite dituanak, asko eite ditu, baina bat. Arrapatu diet kroketei, arrapatu dira puntua, eta kroketak, oino, makailu eta urdaiazpiko kroketak, esate duten ere inguruko guztik oso ondo atatzen zaizkiala eta goxua. Gaur bertan prestatuko tiramisu bat. Eta hor daude guztiei, ni beti sensibilidadea bilatu behar dugu, ni dakat alaba zeliakoa, eta orduan gluten gabeko postreak eta gluten gabeko platerak prestatu daitezke oso erraz, eta ala nola laktosa eta jende asko ere badago, eta orduan beste esneki moduko batzuk badaude, eta horiek aprobetxatu behar dira, guztiontzako presta dezagun, ez? Eta gero azken aldi honetan, esate dute oso ondo prestatzen nahi naizela, Gasteizko jatetxe batean prestatzen duten platertxo bat, da? Txipiroiak saltxan, potetxo batean, ez? Txipiroiak saltxa beltzan, ez? Bere tintakin azpian, eta gero gainean egiten dut patata pure trufatu bat. Eta orduan hori guztiak gainean botatzen duzu antxoa txikitxo batzuk, ez? Eta hori dana, batea hartu eta, esate dute, nahiko txukun egiten dutela, así que, lehen bota iazu erronka, egin beharko dugu hori, sozidadia bilatu, eta ni presatuko ditut, hauetako batzuk, hori, taldeantzako, laguntzaile batzuk beharko ditut, así que, Xavier, ikasten ari zarenarekin, laguntzaile hartuko zaitu sukaldean guztientzako prestatzeko. Asier, ni probatu egiten ditut, horretan oso ondo egiten dut hori. Asier, baina zuk soziadean esan duzu, baina ez, hemen egingo dugu, platoan egingo dugu. Hau egin beharra dago, zure tiramisua, zure kroketak eta zure, txipiroiak. Txipiroiak horiek ere probatuko ditugu. Asier, eguna jarriko dugu eta egingo dugu hori ere. Eskerrik asko, ondo izan? Egina. Ondo izan. Eskerrik asko, eta aizue, plazer bat izan da, benetan zuek hemen izatea, ikustea nola fundamentuarekin eta maitasun handiarekin, gazteek ere, gaztetxoek ere, badakizuela sukaldean, segi horrela, segi horrela zuen ingurukoak ere gozatzen eta gozarazten. Eskerrik asko, besarka bat, eta urte berri hon, Ondo segi. Eta orain goazen gaur nazioarteko eguna handi bat delako, Brailearen eguna da, eta Joseba Olagaraik zerbait kontatu nahi dugu. Gaur Brailearen nazioarteko eguna da, ze garrantzia dauka Braileak itxu batentzat, Amaia? Azkenian da baliobide bat irakurtzeko, orduan hori da garrantzitsua, irakurtzeko eta mundu kulturan sartzeko, pentsa ze garrantzitsua den. Badago beste moduak irakurtzeko, itxuentzako entzumenakin, baina azkenian bakarrik entzumenakin, zuk ezakizu nola idazten dien hitzak, orduan oso garrantzitsua da. Zu, Amaia, ikusmen arazuekin jaio zinen.
Bai, nik ez dut inoiz ondo ikusi, baina agia da urteakin gutxi nuna, pixkanaka galdetzen nahi naiz. Baina, beti niretzat braille garrantzitsua izan da. Bai, txikitan erabiltzen tresna batzuk izkiak handitzen diena, baina, gaur egunean ja horrekin ez naiz moldatzen. Orduan braillekin egiten dudana. Zua izanik. Lehen ikusi behar da, nola daukagun pertsona bakoitzak eskuak, ondo baditugu ikuitzeko, hori probatzen dugu, eta ondo badauden eskuak, hasten geha punto lodiagoak ikuitzen. Eta pixkanaka puntu horiek txikiagoak egiten dian neurriak normalak izan arte. Eta, izki bakoitza puntu batzu ditu, orduan azkenian da buruz ikastea eta eskuekin ze puntuak, ze forma dauka izki bakoitza. Ze aparatu erabiltzen da, braillerako? Dago makina bat, Perkins, eta gero daukagu ordenagailuak linea braillekin, pantailan hasten dena linea braillen agertzen da. Tekladua normala erabiltzen dugu, idazten dugu normala, eta gero idazten duguna agertzen da abotsakin eta puntuakin agertzen dira irakurtzeko. Braillea euskaraz dago? Bai, azkenian da. Izkiak dira, orduan da izkiak jartzia hitzak euskeraz egiteko. Osa nahi dizut alfabetoa normala da. Gaur braillearen nazioarteko eguna da, badu garrantziari zuretzat, gaurko egunak? Bai, azkenian Louis Braille asmatu zen hau, hasi zen egurraekin puntua jartzen, eta azkenian pentsa mundu bat zabal dena eitzu guztientzako, kulturan sartzeko, irakurtzeko, eta orduan oso garrantzitsua da, gainoske. Joseba Lagarai, eskerrik asko brailearen egun honetan, argibidoiek emategatik eskerrik asko bai horixe. Eta Andoni, gaina arratsaldeon. Bai, eta zurire. Urte berria eta atal berria, ezta? Atal berria, bai. Bertsografia. Bertsografia jarri diogu izenburu, hemendik aurrera, astean behin, bertsolari baten biografiari buruzko datu batzuk emango ditugu. Ados, bertsolariak ze izango dira, aspaldikoak, zenduak, ala gaur egunekoak ere, bai? Denetarik eta nahasien egitea erabaki dugu. Bai, gaur hasiko gara, 19. mendeko batekin. Ados, eta gaurkoak Indalezio du izena. Nortzen Indalezio, Andoni? Indalezio Bizkarrondo Ureña bigarren apelidua, Bilintx. Bilintx Donostiarra, duela hila 200 urte jaioa. Gutxi gehiago, 1850 jaioa. Ureña hori, bakigun ondi datorren edo? Bai, bere aitona, amaren aldeko aitona, amaren aita, Andaluziarra zen. Huelbakoa, Aia Monterrikoa, ia Portugalen mugan, ez da? Pentsa? Beraz, nahasteak eta ez dira gaur egungoa bakarrik. Orduan ere gertatzen ziren. Txirritak argina andaluzari kantatu zion, baina aitona andaluzak ere... Aitona andaluza honek zuen. Ere bazuen, ez da? Bilintxek askotan entzun izan dugu, Andoni, bere zorigaiztoko bizitzari buruz askotan entzun dugu, ez da? Bai, ala geratu zaigu, ez da? Askotan bere barruko tristeziei, ezinei, penei kantatzen ziren bertsolari gizara. Bai, ez zuen zori onik izan bizitzan zehar, umetan dirudienez, eta hau nahiko gauza ziurra da, 3. pisu batetik erori zen. Ez dago oso garbi kalera edo eskailera azulora, baina bat izan edo bestea izan ezer honik ez. Eta orduztik aurpegia geratu zitzaion, nolabait... Desitxuratua, ez da? Desitxuratua. Bai, bere irudietan ere nabarmentzen da horrelako zerbait, ez da? Bai, bere argazkirik ez dago, irudia bakarrik daude, eta hor ikusten da, bai. Beraz, erorketa horrek aurpegian eragin zion, eta gauza gehiago ere gertatu zitzaizkion. Bai, uste dut sokamutur batean zezenak jo eta izterra pasaziola alderik alde, eta horren ondorio zibili zela, osatu ezinik denbora luzean, ez dakit errenik eratu zitzaion ala ez. Bueno, izan zituen, bai, bere bizitzan olako
Bai, eta eriotza bera ere, bai, ez da, eriotza bera ere oso zorigaitzekoa, ez da? Bai, eriotza aipatzekoa da, bere eriotza modua, alegia gazterik hiltzen, 56 urterekin, 55, bai. Eta, bueno, gerrate karlistako lehergailu baten ondorioz hiltzen, bai. Bai, hor esaten da, jaurtitzela bomba hori edo arratzain gainetik edo inguru hortatik? Bai, hori da, karlistak arratzain inguru hortan zeuden, eta Donostia liberalan zen. Eta liberalek Donostia defenditzen zuten bitartean, karlistek eraso egiten zuten inguruetatik, hor Mendizorrotz, arratzain, inguru hortatik. Eta handik jaurtitako bomba batek, horma batean errebotea jota gelara egin zion, eta bera Donostia eguna zen, San Sebastian eguna. Gainera, bai, traje berria probatzen ari zela jo egin zuen bomba horrek, bi hankak txikitu zizkion, eta handik 6 hilabetera hiltzen, zauri horien ondorioz. Eta oso gazte, esan duzu bezala 45, 46 urte ingururekin. Bilintxek ze ekarpen egin diola esango zenuke bertsolaritzari, Andoni? Bueno, ekarpen estilistiko handia, bera iritsi arte segurazki etzen bersoa maila estetiko, poetiko horretan hainbeste landu zuenik. Asko landu zuen Bilintxetzen isolatuta bizi zen bersolari bat, Donostiarra zen, bazekien munduan zertzebilen, ezagutzen zituen Madrilgo garaiko poetak, Esponze da eta horrelakoak. Korresponsala ere behar mentzen, ez da? Korresponsala zen, bai, berri emailea zen Madrilko periodiku batean. Hori ere? Bueno, bere mailaz eta munduan zen nola txertatuta zegoen asko esan nahi du horrek, bai. Esango zenuke gizon jantzia zela? Bai, bere erara, segurazki jantzia. Beak ez zion maila hori ematen bere buruari, baina segurazki garaiko jenderik gehiena baino jantziagoa idazten eta irakurtzen arazori gabe zekien. Eta, garai hartan, segurazki denek etzekiten hori. Bai, aipatu duzu bere bertxokerari buruz detaile batzuk aipatu dituzu, ezagite, errima aipatuko zenuke, errima zorrotzekoa, ez da? Errima zorrotzekoa, oso zorrotzekoa esango nuke, gaur egungo errimaren tajukera Bilintxek eta Xenpelarrek lehentxeago tajutu zuten. Garaikideak ziren gainera biak, ez? Bai, Xenpelar hori da gaztexeago hiltzen, baina hori da 8 urte lehenago, bai, hortxe, garaikideak ziren, bai. Eta bien artean finkatu zuten gero ezagun egin zaigun errima estura modu hori. Bilintxe gauza berriak ere probatu zituen, bai, zer adibidez? Bai, batetik metrika diferentetan jardun zuen, Juana Bixento Olabeak adibidez, errima familian hasten ditu. Ordura arte hori etzen ohikoa? Ez etzen hain ohikoa. Xenpelarrek Iparragirren egin zuenaren antzeko zerbait zen. Bai, saiatu zen Madrilen eta ez dakigu Europan, baina egiten zen poesia moduko bat eta jolasak egiten eta saiatu zen. Batez ere azken aldeara. Eta nik alare uste dut moduri tradizionalean egindakoena geratu dela herriaren oroimenean. Eta esan lehike beraz, doinuekin ere aberastasun bat ekarri zuela, sortu zuela? Bai. Baditu doinu batzuk oso berezia, Juana Bixentarena oso berezia dan bezala Zaldi Zuriarena ere. Baita ere? Hala da. Beti iruditu izan zait, ez dakit, Zaldi Zuriaren doinu hori papararairare, papararorare, papararorare, papararairaro, papararoraroraroraroraro. Hori iruditu izan zait beti karrusel baten doinua, alegia tio biboena. Zaldiak gora eta bere egite duten... Jolaserako ona? Bai, ez dakit, ala iruditu zait beti, ez da, organillo soinua edo olako zerbait, ez dakit. Bai, baditu bere ekarpenak, bai herrimari dagokionez, bai metrikan, eta batez ere iruditerian. Bilintxe asko oinarritzen da konparaketan. Bai. Loriak udan intza bezala, edo kartoiakin egina dela dirudi. Olako eundaka dauzka landuak. Ez dakik guztien bateainoko bersolaria zen bapatean, bere berso gutxi geratu dira, Domingo kanpainaren bat,
behin udarregiri kantatuko mentzion bat, eta holakoak, garai hartatik ez dira bapatekoak geratu dira berso sortak. Berso sortak, ez da? Eta berso sorta bikainak, bai. Bai, bilintxen grabaziorik ez da existitzen, orain aipatu duzu idatzizkoak direla geratu diren, ez da? Hor zalantza asko sortzen dira, ez da? Noraino da horrela, ez da, bada? Bai, Fernando Amezketarra lehenagokoa zen eta arekin are gehiago gertatzen da, ez da? Edo Xenpelar berarekin ere, bai, hau esan omentzion da, hau erantzun omentzion. Bueno, hori gero herriak jantzite, erantzi egiten duen zerbait da, ez da denboraekin. Ez da hor, jakiterik. Batzutan mesederako izaten da, batzutan kalterako ere, bai, edo? Bai, bersoak hobetu eta narrastu erraxeite dira, bai. Bertsoa idatziegatik zen ezagun, badakigu plazaz-plaza edo ibiltzen ote zen, Andoni? Ez da horrean konstantziarik. Erromeri ibili izan zela, bai, behin batzian Loiolanda kontatzen dulako, ez da? Plazaz-plaza ez dakigu zenbateraino ibili zen, edo ez dakigu garai hartan zenbaterainoko ohitura zegoen plazaz-plaza aritzekoa. Garai hartan esaten da plazaz-plaza aritzeko eta ahotsa ere behar izate zuela bertsolariak, ez da? Hala da, bere ondorengo bertsolari batzuk, Pedro Mario Taño, Katxarro deitzen zioten, eta, bueno, nahiz bapatean trebetasuna izan, plazaz-plaza gutxi ibilitakoak ziren hain zuzen horregatik. Andoni, zuk, 81an, okerrez pagaude, bilintxi bertso bat eskaini zenion. Gogoratu eretzara egingo, lasai guk gogoraziko dizugu. 81an, Andoni gaina bilintxi kantari. Antzoki zarra zapaldu dugu, bertsotarako asmotan, era ontako aukerarikan, ez da izaten askotan. Beradet aita bitxi, adio bat bilintxi, bere lantoki zen ontan, geure etxean bageunde gizan, egingo dugu bertsotan. Egia da, Antzokizarrean abestutako bertsoa. Hori da. Eta bera hango langilea izan zen. Bai, bilintx ofizioz arotza zen, eta halako batean, ez dakigu nola, baina lortu zuen antzokian hango lanen arduradun izatea, atretzo arduradun esan dezagun, eta hortik atera zuen bizimodua, bai. Naiz eta, bueno, gero aipatu dugun bezala, estanko bat ere uste dute eukizuela, egunkariak saltzen zituztela, berrien maile ere izan zen egunkarietakoa, bueno, lan desente egindakoa bere 55 urte horietan. Bai, Elena aipatu dugu, behin batian Loiolan, zeuk aipatu duzu, gaur egun oraindik ere oso ezaguna, horrek ze esan nahi du, Andoni, bilintxen bertsoak 200 urtera puri-purian daude. Bai, behin batian Loiolan, edo Zaldi Zuriarenak, edo Juan Abixenta, edo olakoak, bai, puri-purian daude, eta horrek esan nahi du, egituraz egokiak zirela, eta, bueno, ideologikoki ere gaur egun jasangarriak direla, beti espaitira ala izaten, baina ikuste dut baiet. Eta herrikoia dela, ez da? Bere hitzak herriak oso herrikoia. Bere ganatu dituelako. Oso herrikoia. Claro, beti ez da errexi izaten, Zaldi Zuriaren kasuan, esate baterako, bersoak idatzi zizkion Zaldi Zuri bati, zeina ibiltzen zen zaborbilketan. Eta, bueno, kontatzen du nola Zaldi hori eskas gobernatua zeukaten, nola zegoen flako, nola justu karraietzen zuen hainbeste zabor. Ze onak diren bertsoiek, Oso onak dira, bai. Gertatzen dena da, garai hartan Gros familiak, gero auzoari izena eman zion familiak zeramala zaborbilketaren konzesioa. Eta famili boteretsua zen. Eta dirudienez, gaizki hartu zuten bilintxek Zaldia gaizki gobernatuta zeukatela publikatzea, eta bilintx bildurtu gintzen. Berak esaten omen zuen, nahiago nuen bersoaiek idatzi espanitu. Gorrostarrekin topo egiten zunean, uste dut espalo izaldatzen zela bada ez bada. Beraz, hitzak neurtu behar izatearena hori ere aspaldiko kontua da, ez da? Hori ere aspaldikoa da, eta aulak indartsuari beldurra izatearena ere bai. Zaldi Zuriaren bertsoak aipatu dituzu, bilintxi bera ez noski, baina Antzokizarrean etxe honetako lagun ezagun bat, ikusiko dugu, bertsoiek kantatzen. Dago eskeletuen itxura hartu
iritsi da gora, Oso gora, Ez da erresa, Ez da erraza. Esan duzuna, karruzelaren... hortan zaldiak bera egiten du, baina gora ere, bai. Bai, oso gora egiten du, bai. Eta euskarari buruz, bere euskarari buruz zer esango zenuk, Ze batzituen berezitasunak, ez? Bai, baina oroar txukuna eta egungoa, oso egungoa dela, eta bai, nik esango nuke bazitula berezitasuna, baina berezitasun estilistikoak berak erazten zizkionak. Garbera honak izan gura, garai hartako Donostian, naiz postu hori euki eta naiz saltzaile izan, da naiz korresponsale izan, eta abar, euskeraz bizi zala. Horrek asko esaten du Donostiaren alde ere, pentsa duela 200 urte, horrela euskara eder horretan, bertsoak egiten zituen, bertsolari bat zeukatelako, ezta? Bai, bat zeukaten, eta gainera Donostia liberal hartan, eta foruak galdu ziren egun berean hiltzen Bilintx, orduan, esan nahi handiko personajea iruditzen zait. Gero, askori entzun izan diegu baita ere, beti geratu garela Bilintxen triste eta barruko min horri buruz, baina badituela hor humore zipristinak ere. Haundileak eta apaiz jatun bati segulakoak emate dizkio potakiaren aean, eta bai. Bazituen kolpe ederrak. Andoni, aurrerantzean urte berri honetan astez-aste bertsolari bati buruzko biografia bat, bertsografia bat egingo diguzu. Datorren astekoa norena izango den pistaren bat? Bueno, pista bat. Bai, astean pista bat emango dugu jendeak asmatzen duen. Ondo, ea. Bueno, datorren asteko bertsolariak oso zeharkakoa, baina zerikusia du Jose Angel Iribar Atletikeko atezain mitikoarekin. Ara, Jose Angel Iribar atezainarekin. Beraz, datorren asteko bertsolaria Atletikekoa izango da? Edo Zarauztarra? Edo 1953an jaioa. Ez dakigu. Bai, edo Jose Angel, edo Angel izan izango du. Bueno, aste osoa pasako dugu bueltaka, argituko diguzu datorren astean. Andoni, plazer bat, eskerrik asko, Oso bertsografia polita. Eta polita da benetan, gaurko gure gonbidatuek eskuartean dakarten proposamena. Gaur Maite Larburu eta Oier Arantzabal, arratsaldeon bikote! Kaixo! Zer moduz ongi, Loti Herrena disko liburuarekin zatozte, Zirt-Zart kolektiboaren eskutik. Lan bikaina, ez da? Zirt-Zart ez, barkatu, Zart. Zirt-Zart da gure lehiaketa, horregatik, buruak trampa bat egin dit, Zart kolektiboaren eskutik, noski. Ze gustora geratu zarete lanarekin? Bai, ez esan berko, ez da? Bai. Aizu, eta disko hau, edo disko liburu hau ze sortu da? Printze Urdinaren musu batekin, ala ez, lan asko dago hemenatzean. Musu eman aurretik lo hartu genuen. Bai. Eta tarteka lotan egon geha eta beste batzutan esna, baina, azkenen atea da, atea bertzana. Eta lo hartzeko eta esnarazteko proiektu bat ere bada? Bai, da insomneen eta lotien arteko lehia moduko bat. Beno, iragarkiak eta berehala, eskerrik asko hemen izategatik. Bikote Loti Herrena disko liburua, Maite Larburu eta Oier Arantzabalekin berehala. Arratsaldeon bi batzuek ikusten ari zarete Euskal Telebista, bi gonbidatu, bi lagun bikain sartuko zaizkigu oraintxe plato honetan 2020an sortu zen Zart kolektiboa eta batera edo denek kolektiboki elkarrekin egin duten lehen lana, lehen disko liburua dituko diogu, Loti Ederra aurkeztera datoz. Biba Oier Arantzabal eta biba Maite Larburu! Zer esan dut, Loti Ederra esan dut, ezta? Loti ongi esan dut, ala gaizki esan dut. Herrena da, baina nize esan dut, Ederra esan dut. Ikusten nola dauzkagune buruan sartuta lengo eskemak, ezta? Eta zuek goiek hausin egitu zuen noski, lan honekin. Konsientea da, ederra dalako baita ere. Bai, ezta? Hori da. Bai, ze diskoa ederra da, ez da hori ukatzerik, ezta? Aizue, hau da Zart kolektiboan denok batera, ezta? Lan bateratua esan dezagun lehen biziko zuen lana denok elkarrekin egin duzuena? Maite? Hori da, ezta? Bai. Danok elkarrekin egin dugun lehen da biziko lana. Eta emaitza zoragarria izan dela esatearekin horretan bat zatozte denok, Oier? Esango nuke baiet. Zoragarria izan da deno batera zerbait egitea azteko, ez? Eta izan da baita ere
sart sortu gerun nahi eta pandemia zetorrelako, ez? Pandemia zetorren, da zen genuen, bueno, lehenago juntatu ingo gara, eta... behar da. Eta hola, pandemian, hobeto pasatuko duten batea, ez? Eta horren amaiera gisa ere, elkarrekin egindako lehenengo lana. Zuek bazen egiten zer etorriko zen, ez da? Claro, bai. Ez da? Horregatik, aurre hartu zen nioten. Aizu, eta kolektiboetan maite zer izaten da zailena? Utxetik hastea lan bat, ala denok ados jartzea? Asko zarete, Bai, bagea jende multzo bat, eta jende multzo oso desberdina. Bai. Horrek gauza ikaragarri ederrak ekartzen ditu, baina beste alde batetik elkarren... Errenak ere bai? Bai, errenak, ederrak, eta elkarren denborak, elkarren momentu vitalak eta horiek danak elkartzea, pixka bat komplikatu xeagoa da, baina horrek ere batzutan sorpresa ederrak ez. Gehiegi aurreatzen dana, poliki dijoanakin topatzen da azkenian nunbait eta hortxe elkartzen geha. Orantxe murgilduko gara Loti Errena zuen disko liburu eder horretan, baina horretik beste bi laguni esango diegu etortzeko. Biba Ana Goitia eta biba Mikel Elizegi! Haupa, gaixo, Bikote, gaixo, Ugietorri, ondo, Ugietorri, Bikote. Urte berrion. Hasi garela. Bueno, zerekin zatozte, Mikel, zerekin zatoztu gaur? Bueno, claro, aste honetan erregek iritsiko dira, ez dakiz zer eskatu diozuen erregeri, baina erregekin batera beti etortzen dira roskok. Eta gu roskoi buruz izango du, gortzu txiko dut. Ongi, opilak, errege opilak. Bai. Nata krema zuk duzu, krema uste dut. Bai. Bueno, bagarro nata probatuko du, ez da zer pasatzen, zu lasai hori. Bai, neski. Bai, lasai. Ana, eta presko pixka bat ere etorri da, gauetan ozten hasi du dagoeneko temperatura jaitsi dira beraz kafe bat hartzeko gara itxarrazta. Hori da, kafetxo eder bat hartuko dugu, kafea gustatzen zaizu ezuei? Baita. Bai? Gero kafea goxo-goxo hartuko dugu. Kafea goxo-goxo eta hurbil eta galdera oso politxekin. Beno, Loti Errena. Hau da, esan bezala kolektiboki sortu duzuen lehen lana. Zuez, sentitu duzue lehenbiziko aldiz eskuartean hartu duzuenean, maite? Eskuartean proiektua zenukatenean. Benetan, amets bat da, egia da, lortu dugu. Bai, ez da? Ze lan asko egin behar izan duzuen, oski? Bai, lan asko, eta esan dugun bezala, danok elkarrekin koinziditzia, ez da hain gauza erresa, baina bai. Baita esan dugu zer da, ez? Zer da, egin dugun hau, ez? Hasi begiratzen da. Ez geniokan oso argi, bakoitzantzako gauza diferente bazan. Bai, ez da? Bai, da, arraroa zentzu hortan, bai. Bai, paperezko disko bezala ere definitu duzu, aurkezpenean. Zergatik? Zergatik paperezko diskoa? Diskoa ez dagoelako. Diskoa da, baina ez dago diskorik. Berez diskoaren libreto bat da, eskutik juntzaiguna, libreto baino librone bihurtu dan zeo zer. Eta diskoa hementxe dago QR kodigo honetan. Beraz, hor entzun daiteke, irakurtzen ari zarela, gaur egun deno gaude prestatuta, ez da? Hori da. Eta gaina ez da entzuten ari zarela irakurtzen ari zarela entzuteko. Irakurri dezakezu, entzun gabe, ez dauka zer ikusirik desordenatuta dago. Ematen du nahi tein degula ez aurkitzeko abestiak. Eta hori, bi gauza dira, osagarriak dianak, eta eraberen nunbaiten topo iten dutenak, baina oso zaila da top asmatzean nun. Eta beste nunbait irakurri dut, berez, ez zuela liburua izan behar, baina eskua joan omen zitzaizuen eta azkenean honetan bukatu du, ezta? Beraz, joan zarete bidean gozatzen, hori da, bai. Eta osatzen. Hori da, bai. Esperimentua da azken finean, eta hori, bota dugu hemendi pixkat, hemendi beste pixkat, gero lain deu, eta hindu, esplotatu dugu, bai. Eta hori atera da, ezta? Paperezko disko bat. Eta zer dago barruan? Zer dago? Zenbat kantu, zenbat testu? Barruan daude eskantua bakarrik. Garate estudiotan sartu ginen, dano batea, gaina ariketa bezala planteatu genuen, bertara joatea, espazio, garate ere badelako espazio oso, denbora bat elkarrekin pasatzeko modukoa. Eta bertan 3 aste pasa genituen jolasean. Aurretik genituen ideiak ekarriz, elkarrekin elkar banatuz, eta hortik atea dira bai abestiak, baina baita ere beste engendro batzuk, ez dakit nola deitu, poesia, musika, errezeta, baina, ez dakit nola definitu. Eta hortikan gero, Arkaitzek eta Maitek eta
Elizabeth McLeanek eta bar, indute olako testu sorta bat, batzuk letrak dianak, eta beste batzuk liburuan bakarrik bizi dianak, eta hortikan atera nazketa hau, bai. Eta formatu hau zuek pentsatuta duzu zuen ideia da, edo nonbaitetik hartuta da, o berria da? Horrelako formatu, horrelako nazketan, poesia, musika, entzunaldiak, errezetak? Nik uste hori ziurrenik dana asmatua da honez existitzen dela, baina kontua da, kolektibo hontan oso jende desberdina gaudela, badago Margolaria, Lain Urrutia, Oier podcasten erregea, Jaitzkan idazlea da, Lehen ministroa, ni erregea. Sortzaile asko, azkenean. Sortzaile asko, baina oso desberdinak hori da. Eta hori entzuteko barkatu, QR hori deskargatu egin behar da, nola egiten da? Bai, QR hori kamararekin deskargatuk, artxibo bat aurkituko duzu, eta bertan dago diskoa kalitate altuan, dago liburua PDF formatuan, daude argazkiak, eta gero karpeta hori biziri dago, beraz, bideoklipak eta egiten goazen enean osartuko ditu. Eta berriro hori ikusi daiteke. Auskalo esartuko dugu nor, baina liburua daukanak horra zarbidea badu. Eta gaur egungo lanekin, diskoekin alderatuta, badu berezitasun bat, 17 kantu. Daude, disko liburu horren barruan, ez da? Gaur egungo lanak normalean ez dira hain luzeak izaten, ez da? 17 audio daude, eta horietan kantuak uste 12 direla, eta gero daude kafea prestatzeko errezeta bat, gero dago podcast txiki bat, olerki bat dena, gero daude... Zer gehiago dago? Hori engendro batzuk. Engendro batzuk. Hainbeste gauza sartu dituzue, abenduaren 2an aurkeztu zenuten. Zer moduz, harrera, Oier? Durangoko azokan oso gustora ongea. Gustora egon zineten, bai? Bai, gainera hori pandemia garaian sortu ginen, eta egia da, Durango bakarra probatu genuela hola erdi... Behar bezalakoa, ez? Bai, eta egia zen, bazegoen beharra Durango berriz piztekoa, ez? Esango nuke ez guretza bakarrik, bai, sektore guztiarentzat oso importantea dela, eta horri bilik, eta harrera, ona, azaltzeko zaila dan proiektua da, emateko nahi tahin degula ez saltzeko, edo zaila izan dadin ulertzeko, ez? Baina, hortara gatoz. Bai, gogoratuko dugu hortara gatoz 2 etorri zarete, baina asko zarete. Mikel Urdangarin, Arkaitz Kano, Lauroba, Lu Topet, Alain Urrutia, Rafa Rueda, Elizabeth McLean, eta Egimendia, edo nola? Bai, Naiara Egimendia. Eta Martxela Arkarozo aipatu nahiko nuke baita ere, ze gure taldekide bezala egon da. Bai, haizu eta hainbeste hanka dituen mai batean, nola antolatzen da batez? Zer egiten du bakoitzak? Zuk hau, zuk hori, zuk bestea, nola egin? Ez da erresi izango, ez? Errenka. Beste hanka, errenka. Izena hona jarri diozu, balio du, azalpen asko mateko balio du, Badago bate, zuetariko baten bat zuzentzen da bena, ze hor beti egon behar da norbait, bitzen da bena, zuk hau, ez? Nik uste dut. Nik izango nuke... Maite Parrez ari da. Eta Oier ere bai. Maitek badaki, baina ez du esan. Nik esango nuke, esan zen nola antolatu gehan. Eta nik uste olako zerbaiteko sekretua dela desantolamendua ere bai. Baina bai, egia da Maiteke pixua handia aukidu musikaren esparruan, denok egin dute bere karpena, denek egin dute, Rafak... esan dezagun, hainbat abestitan, hainbat zuzendari egon diala, ez? Eta gero bakoitza bere karpenak egiten joan dela, eta sortu diala esperoz genituen gauzak. Ze garatera 3 aste jutean asmoa ere bazan, nahiz eta gauza batzuk lotuta joan, beste batzuk askatuta eramatea, eta bertan lotzea. Bertan sortu, Eta zeri buruz saiatu zarete? Hitz egiten lan honetan, edo zeri buruz hitz egin duzu, Maite? Loti errenak, loa errendu, beraz, lo hartzen du, lo hartu beharreztun lekutan, esnatzen da, esnatu beharrez luken lekutan, ez dakit noiz dagon lo, ez dakit noiz dagon esna, hori interpretazio bat izan liteke, eta kantuak eta audioak hor dabiltza, ez? Eta gero beste interpretazio bat izan liteke, beti esaten den bezala, txintxoak eta gaiztua dauden bezala, gure mundu honetan daude insomneak eta beti lo daudenak. Eta horien bien arteko gatazka da. Zuzenen alde jarriko zea, insomnen alde edo zu loaren aldekoa zea. Eta hainbaten gaur egun bizi deun garai hontako
arazotakoa bada hori ere, ez? Loarena, ez? Bai, egia da. Eta norbere buruan, barruan dauden mustro eta ze hoiena, ez? Eta, bueno, pixkat ere hortik tira dugu, iritsi geran leku ontara iristeko. Zenbat du literaturatik, lan honek? Gehiena, egun nuke. Bai. Bai, nik uste baietz. Bai, hor daukagu arkaitzkan eta esan duzu nire pixua handia izan dela, baina... Arkaitzena ere. Bai, baina hori, azkenen, liburuan arkaitz izan da zuzendaria. Eta musikan, hainbat abezitan Maite, pare bat abezitan Rafa, hola banatu ditugu, eta gero, abesti batzutan gregario lana egitea tokatu da, eta abesti batzutan pixkat muturrat, aurrean joatea. Hor dauden abestiak berriak dira denak? Diskorentzateo papera den diskorentzateo ateratakoak edo? Bai, bada lehendabizikoa diskoa irekitzen duena, Mitxitxi Marri hau, berez kantua berria da, baina ipuin herrikoi batetatik abiatua da. Mitxitxi Marri hau kantu hori lokartzeko kanta bada berez, baina gero hitzak irakurtzen dituzuan, esotez, bai, ama, gura aita batek semea nola jaten duen kontatzen. Eta baita ere, 60. hamarkadako herberetako abesti baten berzio bat. Euskaldun egin dugu bat. Oso, no? Aizue, badukazu hau nunbait jende aurrean erakusteko asmorik, ala hor geratuko da, jasota? Asmoa daukagu, ez dakigu noiz. Zerbait egiteko? Bai, asmoa daukagu hau plazara eramateko. Nola, hori erabakitzen ari geraz, ez da? Bai, ez da? Bai, nahiko genuke, bai. Baina, karo, hori bada, literaturatik asko du, musika ere badu, orduan... Ondo pentsatu behar da hori, ez da? Asmatu behar da nola eraman plazara, bai. Beste pandemia bat etortzen bada, behar bada hor antolatu dezakezu edena. Izugu esango noiz, baina... Baina etorriko da, ez da? Eta hor erabakiko duzuen noiz aterako zareten. Bueno, zuen gauzak ere, zuen proiektuak ere noski, bakoitzak zuen aldetik egiten dituzuen, Maite, zuk iaz Crack diskoa argitaratu zenuen, zer moduz doa, urte bete eta gero. Ondo, baina pentsatu dut urrengo bateako beste izenburu bat jarri behar diotela. Ze Crack egin dut, bizkarran lumbagoa euki dut, etxe aldatu behar izan dut, urrengoari ezakik jarri behar diot, zoriontasunaren gailurra. Errenarekin ez zabiz ondo, eh? Esate izuta, ondamendian parte hartzen dut, antzelanean, orduan. Bai, beste zerbait bilatu behar dut. Ari zara zuzenekoak egiten, han eta hemen, zure kantuak aurkezten? Bai, hori da, zuzeneko. Gustora? Bai, oso gustora. Eta gero, Crack diskoa bazan amua antzeslanaren hortik eratorritako lan bat baita ere, eta gero oso ederra izan da, hainbat lekutan Euskal Herrian Crack diskoko kantuak ematea antzerkiarekin batera, eta bai, pozik. Bazule lanaren erakusgarri bideoklip bat ikusiko dugu, hauxe da, Gona. Batzutan gona eta jo gustatzen, gauez bakarrik ibiltzia. Bestetan hoixe da gustatzen, zaiona gona, gona, mandi mandona. Dona, dona, que dona, jantzi gona. Erresa zaizu ba, nerian ertza altxatzia, ai, nere grina epaitzia. Benetan, abestia ederra da, eta bideoklipa irudia bera, grabazioa benetan potentea da, Bai, bueno, hor lan asko dago. Lan asko dago, eta lan maila estratosferikoa, Asier Altuna eta bere ekipoa, sorte hori izan dut, ez bakarrik bideoklip honetan, baizik. Ere aurreko bietan eta urrengoan Crack diskoko arraron ere, beraiek izan ziren magoak eta, nera aita, gora jantzita. Beira, ze polita, hori ere hor geratuko da, betirako, historiarako, aita eta bere gona. Oier, zu ere ari zara zure gauzak egiten? Beno, esan duzuenez, zu zara podcasten lehen ministroa. Hori, esan du erregea. Erregeak esan du. Ez errege, lehen ministroa. Lehen ministro konsideratzen. Bueno, baina egiatik badu horrek zerbait. Zu nola sartu zinen podcasten mundu honetan? Bueno, estatu batuetako movida entzutetik, holaxe. Hori entzun eta esan, egin behar dugu hemen ere zerbait, ez? Eta hortikan, aukerak sortzen dira, lantzean behin,
crack batzuk ere tarteko, eta erabakiak hartu berdea, eta hortikan gauza bat eta beste, pieza bat bestean gainean jartzen hasi, eta onaino iritsi gara. Ispilu beltza, archipelagoa, barruan gaude, ja badira batzuk. Badira batzuk, bai. Eta hoien olatua surfeatzen, orain Ulu Media ekoiztetxea sortu dugu, eta proiektu gehiago datoz, eta egia esan hori da, nire bizibidea hori da. Hortik bizi naiz, orduan oraingoz behintzat, ez? Eta gustora, ze oso lan polita da. Badakizu zer den lan polita, adibidez, Ana Goitiak egiten duena. Kafe bat hartu, gure gonbidatuekin hitz egin. Justo sorte daukat, kafe hartzen do, hitz egin. Eta guri oraindik ez dugu eman, Guk 3. denboraldia egiten ari gara eta oraindik ez dugu kaferik eman. Urrengo baten. Bueno, kafetestik egingo dugu. Bai, pasatozte, venga. Apo, ikote. Bueno, esan dirazue, kafea hartzen duzuela normalian? Gustatzen zaizue kafe hartzea? Ni adiktoa naiz. Bai, Bai, gero loti erren nahi dugu, baina beti kafe hartzen nahi gara. Osa, gero lo egitea kostatzen zaizu orduan? Kafearatik edo... Nire ez zitera. Ez, Jose sortean niri bai. Nik gaur ez dute lorik egingo, ikusiko zuen. Bai, hori da. Bueno, ikusi dugu hor, hainbat sortzaile, bat usarete, nori okurritu zitzaion guzti hau martxan jartzea? Bueno, ez dakit nori... Edo nola, ez? Kasualidade bat izan zen. Bai, Bai, baita, azkenen... Bueno, kasualidadea eta ez hainbeste ere. Ze azkenean hor gaudenok elkarrekin lan egin dugu. Danok... Azkenean alde bateko beste? Bai, Alain Urrutiak Mikelen portadat egin zuen. Rafarena ere, bai. Lutopeten lehenengo diskoko portada lainek egin zuen. Rafak Mikelekin jotzen du. Arkaitzek Rafantzat letrak egin ditu. Nola baita Maiterentzat ere, bai. Daude olako lotura pila bat eta orduan, esango dugu sortu bertzala, ez? Bai ala bai. Bai. Eta sortu zen hori hasiera hartan sarten helburu bakarra izan zen sortze hutsa, taldetzea. Taldetzea, ez? Bai, eta oinarri... Bizkat alkar laguntzeko edo alkar apoio emateko edo... Bueno, taldetzea... Bueno, zera bezala, filosofia bezala, ez? Denok bakarka edo norbere buruaren zilborrari begira egon beharrean, da gaur egun hori bultzatzen da asko, ez? Norbere gintza hori, guk nahi genuen besteren lanetan ibili, besteren gintza egin, eta hortik dator zart nik uste. Gero, talde bada eta aldatzen doa, ez? Bai, eta hori daukauna, ez? Azkenean aldaketa handiak izaten dira, sortzaileak. Zuek musika dago hor, musika, literatura, sormen handia. Biok azkenean musikatik jo dozu, bai? Pizkat lanetik, badakizu dokumentala, kasetaria, zuk antzerkia egiten duzu. Adibidezu maite, txikitatik jakin duzu musikaz bizi nahi duzula, edo musika dela zure bizitzaren parte handi bat, txikitatik? Ala gero erantzetorri izan zerbait da? Ez, bueno, pixkanaka etorri izan ez, baina musikarekin 7 urterekin hasi nintzen. Bigolina eta... Hori da, eta handik gutxira irakasle batek esan zion amari, baditu doai batzuk, eta nahiko balu, agian bide hori jarraitu zezaken, eta argitxo hori piztu zen nire barruan, edo nera eman, agian badara mazu zerbait zurea. Eta nire bilbidea musika izan da, eta nahiko argi euki dut beti, eta hori da. Uste nahiko argi euki behar dela, edo bokaziotik izan behar dula. Bokazionala izan behar dela. Bai, izan behar dula, bai. Eta zure kasuan, Oier? Ezuk be badukuzu taldea, talde bi, ez? Ni musikan impostore bat naiz. Bai, impostorea zara? Bastante bat. Baina oso ondo pasatzen dut, eta gaina taldearekin ere gauza politakin ditugula uste dut, ez? Baina, alor horretan impostore bat naiz. Zer gaitik esaten duzu impostore bat? Enaizelako musikaria, solfeo ikasi nun txikita, baina... Bueno, nik uste hori barrutik datorren zeo zerbe badala, ez? Euki behar dan zeo zer, ez? Bai, gustatu inber. Hori da. Bai, baina, bueno,
Zango nuke gehiago gustatzen zaidala historia kontatzea. Historia kontatzeko herramienta asko daude. Esan duzu, dokumentala izan daiteke, kazetari batek ere historioa kontatzen ditu, eta podcastetan ere bai. Eta nik uste hori dela eramaten hauen aria. Musika ere izan daiteke historioa kontatzen. Hori da, komunikatzeko modua. Bai. Argazki kutxunak eskatu genituen. Eta benetan argazki bereziak ekarri dozu, ez? Nik uste dut, etorri diren originalenak eta oso politak eta berezia. Zure kasuan Maite, ikusten dugu itxasoa eta zerua batekin da. Zergaitik aukeratu duzu argazki hori? Zoragarria da. Hor ikusten dugu Donostin da, ez da? Bai, hori da, bai. Paseo berrian, justo Oteizaren eskultura. Bai. Gustatzen zait asko argazki hau, lehen aipatu dugu Loti Errena gure lan hori deskribatzeko modu bat izan zitekela esatea, bi bando daudela, ez? Eskerra eta eskuina, kasu honetan Lotiak eta Insomneak. Eta askotan mundua horrela banatzen dugu, hau edo hau, gorria edo beltza. Eta nire kasuan ni ez naiz ez bata ez bestea. Galdetzen naiz, zein zarete, baina usten dut. Bai, hemen asko gustatzen zait argazki horretan, ez dakizu, lainoa ala olatua den, ez dakizu. Itxasoa ere ez dakizu non hasi eta zerua, non amaitzen den, dena nahastuta dago. Gainera, ez dakit, ura evaporatu egiten da, berez zerura joaten da. Gu ere 170 ur gera. Orduan, ez dakit, nahi mugak lausotzea edo mugikorrak, ez? Mohitzen dian muga horiek asko gustatzen zaizkit, horiek asko inspiratzen naute, eta uste loa eta vigiliarekin ere olako zerbait gertatzen dela. Askotan, esna, adibidez orain ni hau esaten nahi naiz, baina oierrez da entzuten, ari, beha, ametxetan nahi da beste zerbait esan, eta horrelako gauza gertatzen dira etengabe, eta horrek mohitzen nau, ez da, argazki hori horregatik aukeratu. Ederra. Eta oier, zure kasuan, argazki bat, kanpezun ateratako orain? Ointxe, bai, handela gutxi, bai. Ardi batzuk ikusten dugu zor? Bai, kotxean gindoa zen da, parez pare topatu genuen hartalde bat, bai. Eta, bueno, nik uste herria ekartzen digu gora horrek, ez? Aia, bea, ez? Aian ardi asko daude, eta ardiak nona dia insomnioa borrokatzeko. Osa, que zu igual insomniotik gehiago? Bolaraka. Bai, batzutan Loti nazkante bat naiz, batzutan insomne bat gauean begiak zabalikoten dana, bai. Baina hori, eta herria aldarrekatu nuna, aia nahi nuna aldarrekatu. Aia, zu aian bizizara? Da loiten ez den lekua. Claro. Nire lo lekua aia da, eta bizilekua ere bai. Leku ederra, edo nunezara bizi, eh? Ez, leku ederra, bai. Alaba eta seme alabak aiarra dira, orduan, bueno. Esaten dut gure etxean gehiengo aiarra dela, bai. Gehiengoa, klaro. Bai, demokratikoki... Aiak irabazten dagoen. Bai, aiak irabazten. Dudari gabe. Bueno, gau esaten loa, esnatzea, eta bestiak direla batzuk lo hartzeko eta bestatzeko esnatzeko. Ze ezberdintasun dago, ze batzutan esnatzia edozein abestikin be ez datorrondo, ez? Bapatian. Lasaiak izan behar dira bestia? Hori norbera, edo norberaren autua da, ez da? Ez dugu jartzen, zein da, zein. Hori norberak aukeratzen. Bai, hori da. Danok ezberdinak, batzuk nik ezagutuet jendea idazteko behar duena teknoa entzun topera. Beste batzuk idazteko isiltasuna behar dute. Orduan, guk ez diogu esango norbaiti lo hartzeko ze entzun behar duen da esnatzeko zer. Berak aukeratu dezake. Kafetegitako zurrumurrua. Hori da. Konzentratzeko ondo. Bai, asko goten dira hori idazten, edo... Zurrumurru hori erlaxatu egiten duzu. Nahi lehengoan lagun batek esantzean ariketa intzula meditatzen, kaskoa jarri eta rock radikala entzun. Behar duela? Saiatu zela horrela meditatzen. Jesus. Orduan, Eta zuek zer behar izaten duzu, azken galdera moduan, inspiratzeko edo lan egiteko. Rock radikala, edo lasaitasuna, edo kafeteko zurrumurrua? Jakingo banu. Ez dakizu. Jakingo banu zein dan osagai hori. Inspiratzeko? Bai. Edo zer. Bai. Batzutan krak egin behar dezu hortik zerbait ederra irten dadin, beste batzutan agian erdilo erdi esna zaudela bapatean sortzen da ideia bat. No, ez? Bai. Bueno, nik espero dutena da, kafeteste honek pizkat zuei inspiratzea da, portxo bat. Ez natu, ez da. Hori da. Bueno, bukatu dugu. Joango gara gure lekura, kafea nahi bozu hartu eraman, eh? Eskerrik asko. Zuri. Haupa, irukote, oso ondo.
Elkarrizketa polita, argazkiak eze politak, Argazki ederrak benetan. Politak. Bai, eta polita lagunak egitea bidean, ez da? Kolektibo bat zarete, hemen bi ordezkari etorri zarete gaur, baina esango bagenio beste zartkide bati tertulia honetan sartzeko? Ondo? Ados. Bai, nori esango diogu, ze asko zarete. Berdintzaizue? Berdin dai. Bai, aukeratuko du urrutiena dagoena, adibidez, Elizabeth McLean, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz, Elizabeth, zu New Yorken zaude, konta iguzu, ze uraldi egiten du momentu honetan New Yorken? Udaberrikoa. Aha, udaberriko eguraldia New Yorken orain. Oso ondo. Maite, zaiguzu, nor da Elizabeth? Elizabeth McLean da sekulako andere bat, asko maite deguna, hori bat, baina hortaz aparte idazlea da, itzultzailea euskeratik ingelesera eta bestaldera itzultzen du, eta kontalaria. Kontalari ona. Errezitatzaile bikaina. Bai. Aizu, Elizabeth, zu noiz sartu zinen zart kolektiboan? 2019an, bueno, hasi baino lehen. Bera jama zeon. Bera hortze hon. Beraz du zinen pandemia lehenbizi iragarri zuen ura, ezta? Ondo. Zu hasieratetik ordun, ezta? Bai, bueno, konbidatu nindutan, eta nik baietz, baina gero pandemiarekin hasi ginen lanean. Eta zer da zuk, Elizabeth, zer da, Maitek zerbait esan digu, baina zer da zuk zehazki egiten duzuna? Bueno, nire betiko lana, abestien hitzak itzultzea da, ingeleseratzea. Eta, baina proiektu honetan beste gauza batzuk sartu ziren egin beharren artean. Eta ni gustura, oso gustura. Egon nintzen. Oier, zergatik aukeratu zenuten Elizabeth? Ez genuen inorra aukeratu. Elizabethek gurekin lan egin izan zuen. Lehen esan dudana, Amikelekin harremanetan egona da, New Yorken elkarrekin, Kirmenen itzultzaile da, Arkaitz ezagutzezun. Konexioak daude, ez da? Bai, eta taldekide bat gehiago zen, urrun badago ere, eta egia zen, hasieratikan taldekide izan zen, bai. Eta oso gertu eduki dugu, zorionez, bai. Gertu, besteak beste, hizkuntzagatik ere bai, euskara ikasi duzulako zuk, Elizabeth. Nola ikasi zenuen, non ikasi zenuen? Bilbon, noski. Bueno, lenda bizi, duela, berrogei urte edo Madriden. Hiruzpalau hitz ikasi nituen bertan, eta sortu zidan, jakin mina, eta Bilbora etortzeko aukera eduki nuenean, pentsatu nuen zer gehiago ikasteko gai nintzen, eta hasi nintzen. Eta gaur arte, eta horretan jarraituko duzu noski. Aizu, bikote, zuek nola ezagutu zenuten? Gogoratzen duzue noiz ezagutu zenuten Elizabeth? Bai, niko ezagutu nun Crack diskoa Sartek kaleratu zuenean ingelesera hitzak itzultzeko eskatu nionean, eta Bilbon topatu genuen elkar lehendabizikoz, eta esan, baina nola posible, non zegoen orain, nola ez dut lehenago ezagutu. Bai. Eta orain, horre elkarlanean ari zarete, oierzuk? Nik ezago nuke margolaria dokumentala egiterakoan. Baita Bilbon topo inuen berarekin, eta kafe bat hartu genuen elkarrekin, eta hori. Eta gero, anekdota poli bat daukat, eta da margolaria zinemaldira eraman genuenean, aurkeztu genuenean, eta
Robardino erakutsi genionean, eskatu zigun eszena bat bakarrik jartzeko, ez trailerik ez ezer, eta Elizabeten eszena jarri genion, eta esan zuen, bukatu esanean esan zuen, aizu, eta aktore hori nondik lortu duzu, Ze aktore ona, benetan, eta ez da aktorea, eta ez dago aktuatzen. Oso polita izan zen hori. Politxa. Beraz, datorren urtean urrezko maskorra emango dizute agian, Elizabet, Auskalo. Aizu, Elizabet, galdera bate, zuretzat Oier eta Maite, zer dira zuretzat? Jo, crack. Batzutan krak eta bestetan errenak, ezta? Eta bestetan zart. Zaila egin zitzaidan errena hori ulertzea, zer izango zen, eta arkaitzek azaldu zidan loti ederra, Yuri da. Baina, errena, bueno, errenka. Doana. Oso aproposa. Eta, bueno, nik oraindik ez dut liburua esku artean eduki. Oraindik, baina, baietz, abestia, bueno, diska eduki du lupean, zer, bueno, etengabeki entzuten, eta mirestuta nago, atera denarekin. Bai, horixe, bai. Elizabeth ere garaten egon zen, bera ere... Bera ere estudioan egon zen. Bai. Beraz, horrek esan nahi du, bere ahotsa ere... Badago. Hor badagoela nonbait, ezta? Entzungo dugu Elizabeth ere insomnio edo... Bai, abesten ere. Abesten ere, bai. Bueno, arrazoi bat gehiago, disko liburu politxo hori erosteko. Elizabeth McLean, benetan plazerra handi bat izan da zurekin hitz egitea, eskerrik asko, sorpresa hau ematen laguntzeagatik. Ilusio handia egin die, poz hartu dute, eta guk ere bai. Besarkada handi bat, eta urte berri hon. Artista handia, kolektiboak horrela sortzen dira, artista handiekin. Mikel Elizegi, beste artista bat, egingo dugu gure txokoak? Ingo aldeo. Bai. Gaur kriston suerte izan duzu, Anakin kafea, eta nirekin roskoa. Badakit guztoko duzu. Neguko arratsalde kompletoa dago, Kompleto, ez txurrok eta ez roskoa. Gaurko gure protagonista, azte honetan lehen esan duen bezala, erregek iritsiko dira, eta guk lehendabiziko roskokin joku txiki bat egingo du, bai? Torri narekin. Zoioa dakazuen nerekin, gure txokoak. Maialen falta da, badakit roskoa guztoko dura. Badakizu, Mikel, 3 plater dastatu ditu ala aurretik, Zu hemen jari. Begira, oso txikia da, badakizu krema gustatzen daizula, oier, ez bazu nahi probatu, ez probatu. Probatuko dugu. Oso ongi. Nik aurten oraindik ez dut probatu. Oraintxe probatuko zuen. Eta jokua da. Nik atretzoko Joneri esan diot, jarri hemen izaten dira horrelako panpin txiki batzuk eta oskatzen duzunean. Eta tak tokatzen denari ordaindu egiten do. Nik ez daki non dagoen. Orduan, zuek oskatu, eta nik asmatu behar dut, ea nordakan panpin txiki hori. Bale, eta arrek ordaindu behar dugu roskoa. Bale? Hasiko gara? Hasi. Nik ez dut ikusi nahi ez da. Ez badut asmatzen, nik ordaintzen dut roskoa. Oskatu zuek, nik ez dut ezer ikusi nahi. Begira, atzera begiratu dut, borxiak, aso zuek oskatu. Eta ea non dagoen panpina hori, bapatean begiratuko dut, zuek oskatu. Xavier Parrez ari da, zuek oskatu, oso ongi. Denak Parrez ari dira, ez dakiz gertatzen den. Eta guan asmatu behar dut, aurpegira begira, ea non dagoen, Anak baietz esaten du. Oso ona, oso ona. Osoa. Xabik ez daka. Xabi asko hitz egiten ari da. Ui. Ui. Ez daka. Ona dago. Ona dago. Bai. Ona dago? Bai. Igdak. Igdakak. Panpina. Seuroneak. Hora esan, bai, igaldakak. Agraterazak, horral dago. Ara! Asmatu dit. Hora bizen bizin eta ze ona. Asmatu dut. Asmatu dut non zegoen panpina oso gizuegoan oskatu lazai. Azuk ere bazen nuen. Atera eta zago!
¡Qué jodido! Egin dira, hor asmatu dut, ze artista nahi. Ezin disimulata. Ia hortzak, Mikel, ia hortzak utzi duten meni. Gaina portzelan askoitako dira. Bueno, zuek probatu. Goizua dago, Goizua dago. Bueno, hau nire reportaia ikusiko zuen. Begira, asmatu dut, denetan zagan. Jonek, nola gaintu dian, zea Luita, bai. Bueno, toskori buruz hitz egiten dugunean, burura lehenengo hau etortzen zaidana da, Esnal gozotegia, Hernanikoa. Borja Esnal da hango nagusia. Eta begira, zer nolako roskok egiten dituzten. Izugarrik, begira. Egunon, Borja! Egunon, euraldi errazeok eta... Hemen epele-pelean neotxeko. Zemat urte martxan dagoela? Hau da, 1999 hemen, irikizuen ere atxona eta monak, eta nire atxa jarraitu zuen, dago hain nik hartu ez martxa. Esaten duzunean, Esnal gozotegia, Hernaniko jende guziri etotzen zaio burura, roskoa. Hala da. Zergatik da hori, Borja? Ez dakit, beti da nik eukideola fama pixkat, gure roskoa pixkat desberdina da, bolioa pixka biguinagoa, iten dugu mezkla berezi bat, ez da eskrema ez nata, da bueno, jendei asko gustatzen zaio, eta... Erakutsiko aldi da. Guazen. Hemendik da? Bai, horren, segi. Apa, hemen txezeok ba, la reina. Hartu gero roskoa. Bai. Buelta. Zuluai bueltak eman. Eta txapan jarriko genuke. Hau sekretua zenina da? Hau sekretua masana gure atxana. Guzuen atxana? Gure atxak 2000 garran urtean inguru hortan emantzun Formula 1 batekin, da esan genuen atxa, mendik aurrea honekin. Gu deitzaigu etxean Formula 2000. Formula 2000. Guain hasiko gineak eginda jartzen. Oso, gini launduko dit, Borja. Zuk horrik eta nik berdia jarriko jo. Juan jarriko genioke krema. Venga. Bai joa, bizkan. Venga, zukerra gozoa. Listo, ukiko genuke ja, fermentadora sartzeko. Eta gero, handikanatera eta labera. Ui, hori ikusi nahi dit. Venga, ba, haze labe politia da kasun, Borja. Hau da, etxeko altxorra. Roskos de Benidorm, kolorei hartua. Haupa, Borja. Erra. Guain jatzaigu, pixkat ozten utzi. Oidek. Eta baina oztuta duenean, bete. Bete. Begira, metxe zeo. Kontu zibili behar da, Ni ateatzen egoen kanpora, Hernaniko jendek probatu dezala. Eta, karo, igual iruditzen zait txiki xamarra. Nik eguzte da. Aldi barin dizut bazpare. Jendia guztua geratzeko, bai. A ber, handia, igual, ez da ina handia izango. Bizkat handia bada, Hemen di jango bate baino gehiok. Placer bat, Borja. Guria. Ikusiko gara. Bai. Hau bai, roskoa. Aio, Borja. Aio. Eta Esnal gozotegiak lortu du nire kalitatezko seioa, erra. I rain, you're in love. On the plaque, we love me, the rose with you. Iepa, kaixo egunon. Esnaleko roskoa probatu nahi duzu? Eguraldi oso txarraiten, eta saiatuko naiz, ea etxeko norbaitek nahi duen gure roskoa probatu. Iepa, kaixo egunon. Aizu, bibasuek programatik heldu naiz, Mikel Elizegi naiz gure txokoa atala, eta ematen ari naiz rosko batzuk esnalekoak probatzeko. Nahi altzo zatitxo bat probatu. Bueno, puska txiki bat. Puska txiki bat. Hemen denak handik dira, Gustatuko litzaizuke probatzea? Bai. Kuidao, bestela lurrea data. Ieu! Ona, ez da? Hor seitzen alde. Zaldu jetxi behar. Ui, ez dakiz errezan ere. Esnaleko roskoa da. Ea, probatu, jan. Goxua dago? Goxua. Trakatan, iru errege. Goxua. Nongo zehazu? Nik Hernanikoa. Bai, baina zure euskera... Bai, hemen ikasi. Iman ikasita, nongo zea? From Russia, but I'm a New Zealand citizen. Russia! Euskara ikasten ari zarelako eta nerekin euskaraz hitz egiten ari zarelako, zuretzat zatitxo bat. Roskoa, esnaleko roskoa. Probatu nahi altzute rosko pixka bat. Oso goxua dota. Que no está remojao! Me pinta errado. Zu izango da baina. Ere ikusten zatxot. Roskoa probatu nahi, rosko. Bai, eta zeiten duk, erosido etxean egiten du. Gabonetako kanta bat, behar ditorrela zatitxo bat. Mi burrito sabanero y camino de Belén. Kanta, aleluia. Intentzioarekin ikatza egitera. Horra. Gure olentzero, eserita dago. Campanas de Belén, que los ángeles cantan. Tú también. Songi, guapísima. Voy camino de Belén, zuretzako zatitxo bat.
Venga, hartu, bale, jazta. Eta zuk nahi zu? Osongi. Goxua hola, erosi ez naletikan. Ze goxua dagoen roskoa. Begiatu ze jokatu zeinan. Aurten ere nik ordaindu beharko dut. Urtero bezala. Ez da zer pasatzen. Mi burrito zaganero y camino lejos. Ikusten hon duzu itxura, Zu gain ezagutzen duzu esnalgo zoto jarra roskok, Kristona. Borja fenomeno. Itxura ona zeukan, egiten hariko dira. Borja txapeldu, oso ona. Oso itxura ona. Kristona, klarki. Bai, eskerrik asko, Mikel. Hortzak denak luze egin dautzik egituzu, baina beste are oso goxoa zegoen, bai. Oso ondo. Eta ona eta goxoa dago ondamendia, ez da? Bueno, ez dakit goxoa den hitza. Baditu bere goxotasunak. Baditu momentu goxoak? Mikatzak bakizu, gero goxoa katapultatu egiten dula. Horre, zema demora, hasi zinetela egiten? Estrainaldia urrian 14an. Ez, ondamendia urrian 14an estrainatu zen. Bai. Lehenago uste nuen. Ari zarete, orain geldialditxo bat edo? Bai, hori da. Eta berriz ekingo diozue urtarrilaren amaiera aldera? Bai, hori da. Non izango da urtarrilaren 20an? Sopelan. Sopelan. Bai. Eta zer moduz hor? Zuk ondamendian musika, ez da? Musika jartzen diozu besteak beste. Hori da, bai, musika... Aktore lanak ere bai? Bai, musika zuzenean, eta gero nola 7 aktore gauden gehi, soinu, edo Jesus, irudi diseinatzailea ere holtza gainean dago, baina 7 aktore eta hainbeste pertsonaia daude aktore bakoitzak 2 edo 3 egin behar dituela. Hemen izan zirenean, zure taldekideak hemen izan zirenean antzerkia aurkezten, esan zuten, zure musika, zuzenean musika hori izatea bere egintzat sekulako indarra zela. Zuzeneko musika horrek zer ematen dio obrari, ondamendiari? Nire ustez kasu honetan ondamendia, jakinik gaia hain gogorra dala ez, Zaldibarren hiltzian 2 langile hoien historioa kontatzen da, eta pandemian sarrera eta dana batera nola gertatu zen. Musika sortzerako momentuan nik pentsatu nuena izan zen hainbeste luizi bat lurra gainera erortzen da, ondoratu egiten zaituen arazo ikaragarri hori, drama hori gertatu zala, nik musikarekin nahi nuen zerbait etereoa edo beste galaxia batekoa edo zerbait arinagoa sortu, ez? Eta hori izan nire musikarekin sortu nahi nuena. Aizu, eta zu bizizaren mundu honetan egunako 24 ordu alditu. Handik ateratzen dut hainbeste denbora, neska? 1000 gauza egiten dituzu. Roskoa jateko denborarik ez dauka. Ez daka, denborari, 1000 gauza egiten dituzu, neska? Hurrengoan Hernania jute zanean nire portala roskoa. Bukatzen denean esan. Eta joango nahi zure portalera. Entzun duzue, urtarrilaren 20an Sopelan, ondamendiaren, aurtengo lehenbiziko emanaldia, geldialdiaren ostean, eta indartsu eta gehiago etorri daitezela, proposamen oso interesgarria, eta beste proposamen interesgarri bat, Archipelagoaren 2. denboraldia. Dagoeneko emititu dira 4. Lau emititu dira, bai. 5. emititzekotan. Astelenean, eta hor goat, proiektuetan bakizu, hasieran prebizioarekin zoaz, eta amaitzen duzu arrastaka, ez? Hor gaude. Ona etorri aurretik amaitu dugu 5. eta astelenean emitituko da, EITB podcasten eta audio plataformetan, hor... Bai. Jendeari gonbidatze topatu Archipelagoa eta arpidetzeko. Eta egia zen oso gustora lan honekin ere, nahiko jende tartean, jende ona. Eta asko, ona eta asko. Asko, bai, talde lan. Horiek ere zuzendu egin behar dira. Bai, talde lan handia dago, eta nahiko komplexua da. Ze personai asko daude, 50 hotxetik gora. Bai, irudikatzen dugun mundua, gainera etorkizuneko baldizko mundua da. Euskal Herria eta mundua 500 metro uretan ondoratuta dagoen mundu bat, eta Euskal Herria archipelago bat dena. Eta jar ere jarraitzen digu, Itziber Garmendiari eta Ikerri, Neko Sagardoiri, beraien bidaian Germaniako uhartetara, 2. sasoian. Astelenean 5. kapitulua, 8 izango ditu. 8 izango ditu. Oraindik ikusi ez baduzu, badakizu, atzekoak entzun, eta astelenean 5. jarraitu dezakezue ondamendia urtarrilaren 20an, Archipelagoa 5. kapitulua astelenetik aurrera, Loti Herrena esan diguzue zuzenekoa
Bueno, etorriko dela, ikusiko dugu, ze formatan, noiz eta non etortzen den, bitartean disko liburuaz gozatzeko benetan aukera paregabea, Loti Herrena. Eskerrik asko bikote, menizategatik, eta goraintziak zarkide guztiei gure partez. Urte berri hon. Eta zuei ere bai, eskerrik asko Mikel eta Ana, ondo segi, Gero arte. Aio. Eta gurtu ezagun gure hartzaia, Aritz lotia ez da, bakigu ez dela lotia, Aritzek lo egiteko denborarik ezin du euki, korrika egiten du, hartaldea gobernatzen du, gero gainera bideo horiek ere egiten dizkigu, hainbeste gauza egiten ditu, Aritzuk lo asko ez duzu egingo, ez da? Arratsaldeon Aritz Gamboa. Arratsaldeon, Xavier, eta ikusentzule guztioi, bueno, lo egiten dut, aldudanean siesta pixkat egitea gustatzen zait, eta egia esan, gauean lo egitea kostatzen zait, Berandu lokartzen naiz eta horrek tarte gutxi uzten dit lorako, baina orain lantzen ari naizen gauza bat. Beraz, lotia badakizu loa egin beharra dagoela, gero errenditu nahi balin badugu, gero berez lana ongi egin nahi badugu eta ongi egon nahi balin badugu, lo egin beharra dago eta hori denok behar dugu eta nik egiten dut, agian behar bezain beste ez, baina egiten dut. Ardiei ere lo egitea gustatzen zaie, ezta? Noiz egiten duten lo ardiek, Aritz? Ardientzako loa oso importantea da. Ardiek lo ziklo bat egiten dute eta gauean egiten dute guk bezala. Ardiek egiten dutena da goizean goiz esnatu eta hausnarra janaz bete. Gero, eguerdian abaroaldia etortzen da eta abaro horretan hausnar egiten dute. Hausnar hori bukatu dutenean berriro arratsaldean hasiko dira belarra jaten eta hausnarra betetzen. Eta behin beteta daukatela orduan gauerako lo eta hausnar horrela goizean jeiki arte. Ez dira bereziki goiz jeikitzen diren animaliak, ez bada, adibidez, gaueko ilargi beteko udak edo udako ilargi beteko gauak eta gau giro ona egiten duen hoietan, orduan gaua aprobetxatzen dute denbora gehiagoan jateko, baino bestela ez pentsa lo egiten dute, gure antzera. Ze giro, arruazun, Aritz, freskatzen hasi du, ez da gauetan hotz egiten du, izotzik oraindik ez, ala goizean behar bada pixka bai? Bai, iritsi da izotza eta bazen garaia, gaur hotz giroa eduki dugu goizean goizetik, baino berriro ere iruzkia edo eguzkia atera den momentuan epeltzera jo du eta, orain, badakizue, ja gauean sartuta gaudela, berriro ere termometroak bera egin du eta biharko ere izotz desente espero dugu. Oso garrantzitsua badakizue hartzaiondako eta, oroar gizarte guztiarentzako, hemen Euskal Herrian bizi garen ontzako behintzat izotza egitea. Izotzak lertzen eta akabatzen bait ditu bizkarroi asko eta kaltegarriak izaten diren bakterio eta bizkarroiak. Beraz, hotza behar dugu eta elurra behar dugu oroitu, lurrean poliki-poliki sartzeko gure azpiko iturriak bete daitezen, elurra ere behar dugula, elurrura poliki-poliki dijoala lurretik bera gure ur gordeleku hoietara. Beraz, hotza, elurra ea egiten duen fundamentuz, oraindik ez dugulako euki, Ea, norbaitek entzuten zaituen eta hori guztia etortzen den Euskal Herrira Aritz. Gaur zertan aritu zara? Eguneko irudiak erakutsiko dizkiguzu? Bai, gaur erakutsiko dizuet beste lanabes bat. Hau txikitxoa da, termometro baten forma du, eta uraren gazitasuna neurtzeko neurgailua da. Gazitasun neurgailua deitzen zaio tramankulu horri, eta horren bidez neurtzen dugu ea gatza, hau da, gatzura izango den hori, edo horrek gatz volumen nahikorik duen. Azken finean hor gaztak sartuko ditugu eta gaztaren prozesuan oso momentu garrantzitsua bihurtzen da. Horretarako gatz proportzio bat egon behar da uretan eta proportzio horren arabera gazitzen dira gaztak eta ez hori bakarrik. Gainera, bakteriologia horrek daukan garapena eten egiten da. Badakizue, gazta egitean azidifikazio bat ematen dela. Hori dela, barruan dauden bakterioen hazkuntzaren ondorio bat. Hazkuntza hori momentu batean eten egin behar da, eta ja poliki-poliki progresiboki eman behar da, garapen hori. Eta hori ja ontze fasera iristen da. Beraz, tarte horretan, alegia azkar ari diren momentu horretatik motel joan behar diren momentu horretara pausua emateko ezinbesteko momentua da gatza eta ura. Eta hortaz da, zenbat gatza daukan eta baita ere ze temperaturan dagoen ura. Gutxi gora bera 11 gradotan egoten da. Eta bitxia, traste bitxia, ze txukun eta ze eder geratzen den hor uretan txak
ondora joan gabe hor urazalean nola geratzen den, ezta? Hori da, eta flotabilidade horrek, alegia ondoratu ezin horrek, markatzen du ze gatz volumena daukan urak badakizue. Urak gero eta gatz gehiago eukita dentsidadeaz aldatzen da, eta hortaz, adibidez, itxasoan balin bagaude flotabilidade gehiago daukagu, ur gezako laku batean bageunde baino. Eta hori azken finean gatzaren eraginez da. Tramankulu honek egiten duena da, hori neurtu, ea zenbat ondoratu daiteken edo zenbat ez. Eta horren arabera zenbaki batzuk ditu eta horrekin badakigu volumen egokian gaudela. Hala ere, gatzatzeko eta prozesu hori mozteko beste modu eta sistema batzuk ere badaude, adibidez zuzenean gatza emanaz. Gazta urdinarekin hori egiten dugu. Badakizue, eskuz ematen dugu gatza, gero ongi barratzen dugu, ontze kamarara sartu aurretik. Beraz, modu edo sistema ezberdinak daude uretan erabiltzen badugu, alegia gatzura erabiltzen badugu, hau da neurgailu ezinbesteko bat. Eta gaurko bideoa ona izango dela badakigu, ongarria ere bai? Bai, ongarria, badakizue, abeltzainok animalien kaka eta pixa bildu beharra daukagula, hauek estrabian gordeta ditugunean, alegia kaka eta pixa egiten dutela, belarra ez jaio den tokian, baizik eta jaten duten tokian. Gero kaka eta pix horrekin kudeaketa bat egin beharra dago, eta bada kudeaketa sistema bat behietan ematen dena oso interesgarria. Azken finean, behien kaka eta pixarekin purina egin ohi da, purinak naiz eta ongarriak izan, tratamendu berezia behar dute, eta, modu egokiagoan biltzeko kaka eta pixoiek badago azpi hotza deitzen den sistema, eta hori da ikusiko duzuena. Ikusi. Ongarrien kudeaketaz ari bagara, sistema ezberdinetaz ari gara. Hain zuzen ere, gure etxaldeetan, ustiategietan sortzen den hondakin edo kaltegarria izan daiteken zerbait, onuragarria bilakatzeko sistemaz ari gara. Esne behien kudeaketaz ari garenean, pentsatu behar dugu, hauek normalean denbora asko egiten dutela etxalde barruan. Eta etxalde barruan egoten diren denbora horretan egiten duten pix eta kaka purinetan bihurtzen da. Purin hauek kaltegarriak izan daitezke eta ondorio txarrak ekar ditzakete bai animalien ongizaterako, bai inguru girorako, eta aldiz hauek ongi tratatzen baldin baditugu, justo kontrako ondorioa lortuko dugu. Alegia, ongizatea hobetu eta gainera ongarri on bat gure lurra aberasteko balioko duena. Horretarako azpiotzak edo konposta azpia bezala ezagutzen den sistema bat erabiltzen da. Hau da, behiak egongo diren azpian, materia organiko lehor bat jarriko genuke, eta bertara pixa eta kaka zuzenean joango lirateke. Hauek, txixel batez, irauli egingo genituzke, arrotu egingo genuke azpi hori etengabe, eta azpi horretan biokonpostazio bat emango litzateke. Horren ondorioz, azpi hori egon leku bikaina bihurtuko da behientzako. Oso garrantzitsua da azpi hori gainetik itxita egotea, teilatu bat eukitzea, eta gainera aireazioa beti egotea. Alegia, lehorra mantendu behar den azpi bat delako. Eta biokonpostazio hori emango da beti ere arrotuz eta arrotuz lan egiten badugu. Normalean, egunean 2 aldiz pasatu behar zaio arrotzeko sistema. Purinek nitrato karga handia eukitzen dute eta gainera gas emisioak sortzen dituzte. Metano gas asko isurtzen dute. Hau ekiditeko sistema honek lortzen duena da konpostazio organiko baten bitartez emisio horiek gutxitzea eta nitratoak eraldatzea. Horrela, ateratzen dugun gaia, lehen gaia, ongarri bihurtuta dago. Gainera behiek ongizate egoera bat lortzen dute etxalde barruan. Zeinean loa eta deskantsua lortzen duten. Bere kaxa botatzen dira beraiek nahi duten bezala. Eta abaroaldiak behar bezala eta kalitatezkoak lortzen dituzte. Pentsatu behar dugu, beraien errapeetan daukan eragina ere.
horrelako sistemek mamitisak ekiditen laguntzen dute. Bertan ematen den bakteriologia oso orekatua izaten da, eta errapeminak ekiditeko sistema paregabea bihurtzen da. Sistema hau martxan jartzeko eremu zabal bat beharko dugu. Aterpea gordeta egongo dena eta ongi ventilatua. Gainera, animalikarga kopurua neurrikoa behar du izan eta onurak besterik ez dakarzki. Animalien ongizatea bermatzen du, hauen produktibitatea hobetuz. Sortzen duen lehen gaia, ongarria oso aberatsa zaigu. Eta gainera, gas emisioak kontrolatzen ditugu. Azpiak egiteko beste modu bat, Aritz, hau leku askotan erabiltzen da sistema hau? Gero eta gehiagotan, kasu hontan, etxarri aranatzen egon ginen, bertan jeinginekoa ustiategia dago, beraiek esnekiak ekoizten dituzte, esne behiekin noski, eta jogurtak, gazta freskuak, eta esnea zuzenean ere saltzen dute, eta beraien egitura edo ereduan pauso batzuk eman dituzte, hobe ibili aldera eta hau da hartu duten erabakietariko bat. Ikusten dena da Europan gero eta horrelako adibide gehiago martxan jartzen ari direla eta hauen onura ukaezina da. Gertatzen dena da askotan ere horrelako pauso bat emateko behar dituzun egituretarako inbertsio handiak egin behar dituzte, batzutan ustiategi batzuk ez dituzte gaitasunak horrelako eraldaketak egiteko edo horrelako eraldaketak egiteko denbora gehiago behar izaten dute eta pausoz pauso ematen ari den eraldaketa bat izaten da. Eta horregatik askotan esaten duz, ze garrantzitsua da gizartearentzako onuragarriak diren horrelako irtenbideak denon ardura bezala hartzea, eta gure ustiategietan horrelako eraldaketak eman beharko balira, horiek behar bezala lagundu eta ez ustea, hain zuzen ere bakarrik ustiategiaren bizkar gainean, ez? Ongarria oroitu, ze ona den alegia gure ingurua ongarritzeko balio du eta altxor bat da. Eta ekoizleok, alegia abeltzainok, ongarri hori sortzen dugu, ongi kudeatzen balin badugu, altxor izugarri bat daukagu eskuartean, eta gainera nahiko autosufizientzia handia ematen diguna. Horren ondorioz ez dugulako jo behar, kanpotik erosi behar diren ongarri kimiko hoietara, ez? Beraz, irtenbide interesgarria eta horrelako gauza gehiago ikusiko ditugu hemendik aurrera. Eta kasu honetan gainera, azpi mota hoiek, hortik ateratzen den ongarriak, baditu ezaugarri berezi batzuk. Aritz, bihar platoan izango zaitugu, eta egia esatean nahi balin baduzu desiatzen gaude, urte berri eguneko lehenbiziko saioa zurekin aurrez aurre egiteko, beraz agendan ondo apuntatuta edukiko duzu, etorriko zara bihar, ezta? Noski baietan eukiko nauzue, aurrez aurre eta historia polit batekin, seguru. Eskerrik asko Aritz, bihar arte orduan eta bihar ere gu hemen izango gara lehenbiziko orduan Maitane Ormazabalekin izan vitamina saio egingo dugu, gero Mikel Elizegi eta Aitor Manterolarekin Happy Bank edizio zoragarri bat, Agus Barandiaran eta bere kalejira eta binakako erremonteko txapelduna Iban Larrañaga hemen gurekin beste txapeldun bat orain gaur egun bibagu eta bibazuek erremonte bezala.